Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, iritsi da urria, bularreko minbiziaren hilabetea, mikologiaren hilabetea, gaztaina batzea, gau beltza, gaur urriak lehenengoa du eta kafearen mundu eguna da. Azkeneko hamarkadetan herrialde bakoitzak egun desberdinetan ospatu du kafearen eguna. Baina 2014ean kafearen nazioarteko erakundeko 77 herrialde ados jarri ziren egun ofiziala urriaren batean ospatzeko. Beraz, kafearen egunak 10 urte egiten ditu gaur. Aurkezle berri bat etortzen den bakoitzean, kafearen eguna dela esaten duzue, ezta? Betiko kontua, lehengo kafea esnatzeko, bigarna gozatzeko. Hori ez da egia. Baina tira ez diazu esango ez dela eguna proposa bigarren kafeko kide bilakatzeko, ez da? Ongi etorri Eire Maia Manterola. Laugarren begiradatik betirako dirudite, Pascal osteko kafeak bezain usai goxoa daukate. Nik zurekiko dudana ere alakoa litzateke. Nire bizitza laburra baina zein desberdina. Kafearen mundu eguna da bai, egun berezia guretzat, hau gauza batek soiliko belezake, urriaren bata musikaren eguna balitz. Eta bada, Ara, asko ikustu dute azaroaren 22 dela musikaren eguna, baina berez, gaur da. Izan ere, musikaren nazioarteko lehen eguna, 1975ko urriaren batean ospatu zen. Musikaren nazioarteko kontseiluak eta Yehudi Mehunin presidenteak antolatuta. Biolinista eta orkesta zuzendari izan zen Mehunin, 20. mendeko biolinista ospetsuenetako bat. Bartokek biolin bakarrerako sonata idatzi zion eta Ravi Shankar zitara jotzaileak Prabhati bakarlariarentzako lana. Musikagile lanaz gain, ahalegin handia egin zuen giza eskubideen alde eta bakearen alde. Bai, zera, kafearen mundu eguna eta musikaren nazioarteko eguna, urriaren bata bigarren kafearen eguna izan zitekeen. Bia, ondo da, ulertzen ari da kontzeptuan esko. Lan ikusi genuen, oroitzen zara zeinen txarra. Bruce Springsteen nirekin ikusi, naizenuela badaki, el canto del locoren bat. Ba ez eire, etzabiltza oker, izan ere gutegiak dio beste nazioarteko egun bat badagoela. Adineko pertsonen nazioarteko eguna zuzen ere. Ospakizuna nazio batuen erakundeak sustatu zuen 1991 geroztik eta 3. adinekoei zuzendutako politika eta programa publikoak sustatzea du helburu. Honekin ez dugu esan nahi adinekoak garenik, baina Eire gaurtik aurrera ofizialki bigarren kafeko kiderik gazteena zara. Beraz gaur zuri egokitzen zaizu kroketak ordaintza, hori ere bada adinekoak zaintza, Bueno, susma dute dozen aitzakia baliatzen duzuela norbaitek kroketa ekartzeko. Sorte hon! Ara, ikasi etorri da, Aio. Baina egun internazionaldak eta txantxak alde batera utzita, gauza serioagoak aipatu behar ditugu. Gaur, 7 urte dira Kataluniako autodeterminazioa referenduma ospatu zenetik. 7 dagoeneko. 2017ko irailaren 6an, Generalitateko gobernuak Kataluniako independentziari buruzko erreferendumerako deia egin zuen. Gobernu zentralak debekoa ezarriarren urriaren batean, egun euritsu batean eta etxe giroan, 2 milioi pertsona joan ziren bozketa zentroetara. Poliziaren neurriz kanpoko indarkeriari aurre eginez. Eta beraz, 7 urte dira, pelikula ugari egiteko moduko hautesontzien abentura hartatik. Vinil poliklurokasen bidaia 2017ko udan hasi zen, Kataluniatik ia 10.000 kilometrora. Hain bereziak diren ontzi horien fabrikazioa Txinako Guangzhou hirian hasi zen. 25 eguneko bidaiaren ondoren eta hautesontzien bila burugabeko oilaskoa bezala zebilen estatu espainiar baten eskusartzeak saiesteko 10.000 unitate Marsellako portuan lehorreratu ziren. Erreferendumean erabili ziren jatorrizko hautesontziak Katalunia hegoaldean banatu ziren, Katalunia nordeko voluntarioen lanari eta diskrezioari esker. Data handiaren aurreko hilabetetan, hautesontzi horiek herrialde osoko hauteslekuetan banatu ziren
voluntarioen sare bati esker, eta aurriaren batera arte gorde zituzten, polizia indarrek konfiskatzea saihesteko. Egun, ia ezinezkoa da kutxa horietako bat lortzea, konfiskatuta museoetan edo esku pribatuetan daudelako. Empanyen endavant i sembra rebel·lia, recull la llibertat, que no ens guanyi la por, el demà avui és nostre, tu i jo. Egun horretan, emakumeek bozkatzeko aukera izan zuten, noski, baina ez pentsa aspaleti dugunik aukera hori. Izan ere, gaurko egunez, 1931an, Bigarren Errepublikaren konstituzioak sufragio unibertsala onartu zuen, emakumeei boto eskubidea emanez. Clara Campoamor izan zen sufragioaren sustatzaile nagusia, batzuk oraindik ez dakite, baina Donostian jada egin zitzaion omenaldia, eta Binuesa plazari Clara Campoamor plaza izena jarri zitzaion. Bertan, estatua bat dago. Tira, eta Marseilla aipatuta Antoinette Fouquet aipatu behar dugu. Duela 10 urte zendu zen psikoanalista, idazle, kazetari eta feminista frantsesa. Emakumearen askapen mugimenduan parte hartu zuena. Fouquek Frantziako emakumearen askapenerako mugimendua sortu zuen taldetako bat gidatu zen, eta Edition de Femme de Mouvement emakumeentzako edizioak eta autoliburuen lehen bilduma sortzen lagundu zen. Tu veux fracasser le mur ou le ciel, sais-tu mon ami, mon épaule est pour toi, c'est mon épaule est pour toi, du soleil à minuit, voilà. Eta 50 urte betetzen ditu gaur beste ekintzaile batek. Zorionak Julia Alejandra Antibilo Peña, Txileko ikerlari eta artista feministari. Performancean egindako lan artistikoaz gain, bere ikerketak Latinoamerikako emakumeen rol kulturala eta artearen, generoaren eta feminismoaren arteko harremanetara bideratu dira. Malignas influencias kolektiboaren sortzailea da Txilen, arte feminista hausnartzeko eta sortzeko gunea. Eta gaurko egunen zendu zen Petra Kelly, alemaniar feminista, bakezale eta aktivista izandakoa. 1982an bere bikotek kideak tiro batez erail zuen, eta gero bere buruaz beste egin zuen. Cuando me encuentren, que digan siempre, que fui cantora. Baina aizue, gaurkoak ere aurkezteko garaia iritsi da. Iker Sansinenearen piragora egoko gara, ea zer kontatzen digun. Atzoz genuen denborarik eduki, baina gaur bai, agur bero bat Instagrameko kontuaz hitz egingo dugu. Maialen Tellabidek Ziad Harrabani izango du izpide. Eta Maia Beitiak filosofia hitz egingo dugu. Galdera filosofiko ugarirekin omen dator. Ez dakit erantzun guztiak edukiko ditugun. Zorionak musikazale eta kafezale guztiei, gure eguna da. Entzuleok, urriak lehenengoa du gaur eta aste artea da ongi etorri guztioi bigarren kafera naiz irratian zarete. Entzuleo, gauza asko azaldu dizkiogu gaur bere lehenengo saioaren aurretik, baina gure dantza oraindik ez diogu erakutsi. Ikasiko du denborarekin, eta orduan indiokerrek baloratu izango duze. Ona, dantza balorazioa egitera etortzen gara. Eire, Maia Manterola, egunon eta ongi etorri. Eskerrik asko. Dagoeneko Gorka hemen galdezka daukagu, nordan eskau, lasai Gorka, nasai, aurkeztu goiztuegu, gizona. Tiro harinekoa, zea gizona. Goiuri ez egizarandia, edo goiuri ez egizarandia, zer moduz katarritu da, zibilizea. Ipurri diztan, ibilizea. Ez. Egunon. Eta izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 829 du, urriak lehenengoa, goizak 10 eta 16 minutu, eta gu hemen 3 gara, urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan ongietorri, bigarren kafean zarete, esan da bezala, naiz irratian.
could speak to you like there was nothing wrong. Wish I could go back to before I wrote this song and tell you I loved you. And you would smile and you'd say me too. But something's changed, it's not the same, and I know it was all my fault. Goizeko 10 eta 18 minutu izango dira 5 segundu barru entzuleok, zuzenean naiz irratian USF artista britaniarraren Calm Down ari gara entzuten, gaurko saioa abiatzeko, eta egunero bezala saioa abiatzeko maite duten tartearekin abiatzen dugu. Hori behintzat bai azaldu diogu Eire Maiari, ez? Bueno, zaitu oso garbi hau. Ez zaitu oso garbi geratu. Maite dut esateko moduan zara edo guk astea behar duzu? Zuek hasi. Bai? Jori, esango duzu zure maite dut azinen? Ez dute garbi prestatu. Ara bestea, venga, ni badauzka soberan. Daukat maite dut ez bat, eta da beti bezala, beti bezala ez, askotan bezala, tabakoarekin lotuta. Ara. Atzo, ze erretzailearen eskubideen esparru publiko horren inguruan asko hitz egiten, baina atzo iritsi Donostiara semaforo batean gelditu, eta bapatean, furgoneta barruan, Jesukriston tabako kiratxa. Ze hostia, nondi dator? Aurreko kotxekoak, lehiatia kanpoan zigarroa, eta furgoneta barrura ari zanaren ke guztia iristen. Jesukriston dazka mantzidan, antxe minutu bat, bere zigarroa erretzen, gaina ezin mugitu, ezin inora jun, furgonetaren barrutik aizea hartzeko beste mierda hori jarri, baina dagoeneko tabakusaina barruan dago, lehioa irikinun okerragoa izan zen, lago batean semaforoa zabaldu zen eta abiatu nintzen, baina ez dakit pixkatola drastiko jarriko naiz, baina desegingo nituzke erratzaileak mundutik. Ez dakit hemen zenbat erratzailea dauzkagun, ez, enez bat. Baina, zindetzuekin, entzuleok sentitzen dut, zindetzuekin. So bad. Now the bar is closing. Maite dutak ere baditute Juri. Bale, ados. Nik ere bai. Zein da zure maite duta? Begira, gian ikusiko zenuten, ze Instagrameko oso kontu ospetsua da kultura inkieta kontua, baina bertan ikusi dut argitalpen bat dela Dagmar Turner, biolinista, esnatu dela ebakuntza batean, biolina jotzeko ebakuntza egiten dioten bitartean, eta horrela, medikuek eta zirujauek eta ikusteko ez diotela garunean ezer mugitu eta jarraitzen duela musika edo instrumentua jotzeko gaitasunarekin, eta nik hasieran iruditu zait adimen artifizialarekin egindako irudi bat zela, ze ikusten dira medikuak, dena ber, ez? Ebakuntza gela batean, violinista etzanda, buruan dena, ez dakit nola azaldu. Baina horrelexe dago eta iruditu zaitazieran adimen artifizialak sortutakoa zela, baina antza denez, ohikoa omen da, hainbat ospitaletan, musikariei garunean edo burmuinean ebakuntzaren bat egin behar dietenean, ebakuntzaren unere bantean esatea hartu tori gitarra eta eta horrela ikusten dugu, ez dugula hor eta ezer mugitu. Baldin eta zerbait mugitu balute hor atzera egiteko aukera dago? Hori ja ez da. Neurozirujo batekin entrevistan nahi dugu. Baina kontziente dira operatzen ari bitartean. Bai, hemen da Dagmar Turnerrek 53 urte dauzka eta emakume honek zeukan bigarren graduko glioma bat eta ebakuntzaren erdian egiten diote hori. Ez dakitoiko haumen da ze anestesia lokala eta sedazioarekin egiten omen dira ebakuntza hauek, ez anestesia, ez dakit nola ditzen da, orokorra, hori da. Ez zaituzte guztiz lokartzen. Beraz, eskuak mugitu ditzakezu, eta dana dalakoa. Eta, ez dakit, hasiera batean argazki ikusi dudanean, nazka puntu bat eman dit, gero ja iruditu zait zoragarria. Ebakuntza batean, ez, zuretzat hain garrantzitsua da, zure musika tresna hori jotzeko gaitasuna, medikuek ere egiten dutela, hau ezin da kaltetu. Beraz, ebakuntzaren erdian, mesedez, hartu biolina, eta hasi jotzen. Ni da honeko ari naiz neurologo baten bila, ea kontatzen digun hori nola den, eta batez ere eske flipatzen hau, eta gezki joko balu atzera egiteko, ez? Konexioa egin dugu, baina konexioak kendu eta beste honekin konektatuko dugu. Atzera egitea posible izango litzake, nik uste atzera egitea ez dela posible, ez?
beste instrumentu bat jotzen ikasi berko. Ez da besteik. Claro, Ez da makala, ez dakit. Komentariotan hori bai jendeak aipatzen zuela, ze argazki asko agertzen dira, guain erakutsiko izuet streaming bidez jarraitzen digutenek ikus dezaten, baino komentarioetan jendea jartzen zuen. Jesus, baino hain oikoa balin bada, izango da musika tresnaren bat jotzen dutenak askotan operatzen dituzela, beraz. A ber, bagaude. Burutik jota daudela. Bagaude pixka bat, hola toketxoa badaukagu, eta gero etorriko den Maialente Jabidek toketxo hori toke terdi dauka. Beraz, badugu, bai, musikariokola toketxo bat, ez pentsa. Ben ikusten ari gara, streamingez jarraitzen gaituzuenok, nahiko irudi xelebrea da, hola operazio gela bat, edo, antxe argi, hola foko konkretu bat, ziruja bat, edo, itxura daukate bintzat ordenak, eta tipa bat... Biolina jotzen. Operatzen duten bitartean, eskiruitzen zait oso totxo hau, Bai, ez nire maite dut hoxe. Eire Maia Manterola, zein da zure maite duta? Pentsatzen denez, eta ez zaitez erretortzen horrela. Atentzio handia dituiten, igual, komentatu dezu aurretik, albistea azken egunetan, izan da Trump atea zala bere rally baten Pensilvanian, eta proposatu zula La Purga pelikula, ezagutuko duzue, benetako bat egitea. Esaten egomerko zala oso egun bortitz eta violento bat, eta atentzio handia dituzen horrek, la realidad supera la ficción. Hau bai daula buruti jota, Bai. Hori ez, inongo ebakuntzarekin ezin da konpondu. Hor, atza buelta... Ez da batzera bueltarik. Baina bai. And we'll be fine, there is an end. It hurts to fall. Hemendik txatean gorkak esan digu, egunon, nire maite duta dara, indela 10 urte, gutarraken kastina egin nuen Julen Telleria, rekin pentsatzen dut gorka, ni ere, 35 urte, eta ia neukan. Ia neukan, oroitzapen. Kontzeptu bezala. Egunon, aurrera txapeldunak, eskerrik asko edita, eskerrik asko. We will always be alright. We will always be. Goizeko 10:25 minutu, Billy Martinen kursif kantu honekin egingo ditugu hurrengo segunduak, eta segituan murgilduko gara, atzo aitortu edo atzo zinegin genuen, gai horretan murgiltzera, agur bero bat, guk ere agur bero bat daukagu, jende askorentzat, baina interesgarriak dira, eta zuekin ere elkarbanatu nahi dugu, norekin sentitzen zareten identifikatuta, eta holako kontuak. We will always be alright. We will always be. We will always be. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Mundua gurea izango zela mesten genuen, lainoen gainetik ibiltzera ohitu ginen. Denborak behatzartean ies egiten zigun arren, bitan pentsatu gabe itzuliko nintzen. Onartu dezagun betirako ziren uneaiek, aspaldi desagertu ziren. Agur, agur, esan nizun, agur, agur, mon amour, honek atzera bueltarik ez du. Agur, agur, esan nizun, agur, agur, mon amour. Bueno, agur bero bat honetan murgildu aurretik, kontatuko dizuet, badago zea bat,
nola, bai, irudi bat, ola, bineta bat, sare sozialetan eta inoiz ikusten dana, dala, badagoela gizo... Meme bat. Bai, nik memeari beste kutsu bat hartzen dira, tira. Gizon bat ospitalean dago, bai? Eta etortzen dira ate guztiak edo uso guztiak ari bisitan. Eta esaten dute, eske parkera etzinen etorri, eta zugatik eskatu ginen. Bai, guri pasa zaigu gaur indiokerrekin. Zer? Etzegoela gurekin txatean, bai. eta idatzi diogu. Eta esan digu, egunon bai dena ongi, ordenadorean gabiltza gozatxo batzuk egiten, da zizuet ikusten, baina entzuten ari gera. Gero sartuko naiz Twitchetik, ahots berri hori norden ikusteko. Goi jure zeizaran dia, ez digu, Imanol González Gurrutxagak esan gurekin batuko zela agur bero baterako? Esan digu, baina ni nola, sarren nagoen Imanolekin? Laizter nire, ze kasko hiek ez da egit bizirongo duten, orain txartu duten zartakoa. Imanol González Gurrutxaga, etorri gurera, agur bero bat daukagu zuentzatere. Bide batez edita galdetzen du Goiuri, gaixorik zarazu, bai, gaixorik nago, eta errua... Gaixorik zarazu politxe galdetu du. Bai, gaixorik nago, ni, eta errua Imanolena da. Imanol, informazio hori baiesta edo desesta dezakezu. Ze politxe. Ze guapo da, Imanolek luzatzen dunean mikrofonoa hor metro bat gora. Entzute zait? Bai, zuk ez zure gure entzute? Ez. Ara? Ai. Agian hobeto ez, kontatzeko dituzun gauzen gatik. Bueno, ze politan Goierriko euskera, Politxe. Ez dakigu Goierritarra dan. Politxe leku gehiagotan ere esaten da, Bakizu niretzako Goierritar euskera oso zabala dela. Eta oso maitatua. Gero Goierritar euskararekin egiten duzu gogoa ematen dizuna, hori ere bai. Hori ere bai. Jarraitzen dutzen zuen gabi, Manol? Bai. Ui, gizajoa. Bai, entzuten dizut hemendik. Osan da. Ze gauzak, abestu ingo dugu, nahi badezu, Manol. Txuen pixkati, Manol, badakitzere egin dudan, Nasi, orain txon konpondugu dut. Horain entzuten duzu, baietz? Bai. Osan da. Bueno, kontua da, entzuleok eta ibili gara hau kontatu eta kontatu, atzotik tarte hartu nahi genuen eta ez du orain arte hartu, baina, badagoela, Instagramen profil berri bat, euskerazko edukia sortzen duena, hortik ere abiatuta eman digu atentzioa, eta agur bero bat izena duena. Eta saiatuko gara, sortzaileak elkarrizetatzen, nahi baldin badute, baina momentuz dakiguna da, Alex Sarduiren agerpen filosofiko ikoniko horren atarian edo, giroan edo sortu zela. Zelenengo publikazioa, Goiuri hor baldin badaukazu, uste dut, nahiko argi geratzen dela, testu inguru horretan sortutakoa. Bai, lehenengo argitalpena izan zen, agur bero bat, besterik ez? Hori da. Eta bigarrenean bai, aipatzen zutela, diskriminaziorik ikusten eta ikusi nahi ez duten musikagintzako gizonei agur bero bat. Agur Sardui, agur Gatibu eta agur matxismoa traolekin. Beraz, nik uste dut inspirazio iturri izan dela Sardui kasu honetan Instagram kontu hau sortzeko. Ez dugu nahikoa baloratzen Sarduiren sorrera gaitasuna, sormen gaitasuna. Sarduiren esaldi batetik, bentsa ze sortu dan. Barkatu da, ez dut hori pentsetan. Baina, tu badakizu kamisetak egin dituztela? Bai. Wow! Guapísimo! Zara ustarrak. Ze guapoa kamiseta. Bai. A ber, barkamen bideo hori memeak egiteko modukoa da. Bai, kamisetak, nola ez. Noski baiet. Guk barrutikan bizi deu, talde bat, pertsonalea talde bat indeu emakume artistok. Bai. Eta igual, eunda ez tekizema pertsona gaude, eta oso komentatu izan da. Ez da gutxi agorako, Bai, komunikazio graduetan erakusteko modukoa. Talde horretan ere, zerbait irabazi duzuela, eta oso ondo ari zaretela pasatzen. Bai. Atzo kide bate kontatu zidan, Bai. hori ikaragarria dala. Entretenimendu iturri polita. Tira, hemen daukagu perfila, diskriminaziorik ikusi eta ikusi nahi ez duten musikagintzako gizonei agur bero bat. Baina askoz gehiago daude, eta joango gara pixkanaka zuekin elkarbanatzen. Eta entzuleok esan barri guzu ere, zeinekin sentitzen zareten identifikatuta. Zen ikuste, denentzako dagoela hemen. Bai. Hemen libre ez da inor. Hau izan zen lehenengoa, baina, Sarduiren adierazpenekin lotura duen beste irudi bat ere badago, eta
nik hori aipatu nahi nuen zen nahiko deigarria da, Jarrera matxistak salatzen ez dituzten musikagintzako gizon konplizei agur bero bat. Ze emakume eta genero disidenteak diren, eirek aipatu horrentxe bertan, 150 baino gehiago elkartu ziren segituan salatzeko Alex Sarduik esan zuena etzela egia eta musikagintzan emakumeekiko diskriminazioa existitzen dela hori segituan egin zuten, baina ez ditu entzun, ez? Hainbeste, euskal musikagintzako gizonak eta asko dira, aipatzen. Bezakit, edo batetik emakume horiekin bat egiten dutela, edo bestetik, beraiek bai ikusi dutela, edo konsiente direla, diskriminazio hori existitzen dela. Beraz, jarrera matxistak salatzen ez dituzten musikagintzako gizon konplizei, zuei ere agur bero bat. Egin marko genuke zerrenda bat, ez? Zenbat musikarik, gizonezko musikarik egin duten bat salaketarekin, eta ez, batez ere, zenbatek bai. Zenbatek ez asko izango dira, baina ea kopuru majo bat dagoen edo hori ere ez dugun lortu. Nik batzuk ikusi nituen, onartu behar dute. Baina, asko ere... Nik asko ikusi duen. Mutilak bai? Bai. Oso ondo. Baina, horrek ez dukentzen, ezin denik agur bero bat bidali, egin ez dutenek. Salatzen ez dituztenek. Eta egia da, nahiko giro politikoa da, abiatu zela agur bero bat, antolatuta dauden musikagintzako emakume, asterisko duen emakume, antolatuei agurri beroena, baina, gero laia pixkat beste giro bat hartzen hasi zela ere. Venga, zein gustatzen zaizu zure Iñigo? Eski asko daude, Eski honek amorroa ematen dit. Parra eta amorroa. Azortziko bidesaria ordaintzen dutenei beti obretan dagoela jakinda. Neria hori da, Barkatu. Hogei urte atera nuela karneta. Ez dut azortzi traiektua egin, tartea egin, obrari gabe. Nik hilabete. Eta ez dare. 11 esen atarun. Epa! Data ona, bai. Eta, ezin de gehiago. Ezin de gehiago. Ez, eta momentu batean kontu korronteak ere ezingo du gehiago. Ez. Sangarantea da. Bartzelonan Imanol peaje daude? Bai, kendu dituzte ja, eskerrak, baino lehen desente zuden. Eski Imanolek sortzi urtez bizantzan Bartzelonan goiuri bazenekin. Bai, banekin. Baina gurentzulek ez. Ja, gurentzulek ez, entzulekin ez digu esan. Imanol sortzi urtez bizantzan Bartzelonan, eta bere inguruko ontzat 16 urte bestela izan dira. Askotan kontatu digu. Baina... Zu batematikin konektatu duzu bereziki, Imanol? Guantxe justu ikustenen itzen, eta bat irakurriet, azkena eta etxera noa diotenei agurrero bat. Oini naiz, normalen. Zuzara? Bai. Azkena eta etxera noa? Bai. Eta etxera joaten zara? Batzutan bai. Ui! Superona da, parrandan mozkortu eta beren burua hetero malgu gisa aurkezten dutenei agur bero bat. Oda, oso ona. Eta... Parrandan, dauzka moment telefonoak... Interferentzia. Eireren zapatofona izan da. Ez ekargatzen gaina, orduan. Ezin ere okeratu neria. Parrandan ateratzen diren bakoitzean ligatu eta lagunak botata uzten dituztenei agur bero bat. Oso gaizki, Hau egiten duzu, entzuleok? Oso gaizki. Bai, Bueno, gaizki. Zakit, ez? Egia parrandan asko ligatzen da, eta... ligatu balin baduzu, igual une hori aprobetxatu behar duzu, Egia da bi pertsona baldin bazarete, bi lagun jutu baldin bazate juergan, hori pixkat gehiago dituzu, baina kuadria oso baldin bazara, eta 5 pertsona baldin bazarete. Hoi da, ez pasatzen, ez? Zen bideo soagean. Zen bideo kuadria, esango nuke. Gauza bada, bi lagunen arten batuzan gertatzen da. Eizu, lasai, betxeanoa eta aprobetxatu. Ez? Aizkidasunaren ekstremismo hori de ez, elkarrekin atera gara eta zurekin geratuko naiz, frena, igual ligatzeko urrengo aukera zazpia eta barro izango zula. Datorren aste burun atako gara berriz, ez? Hor, pixkat badukau, aizkidasunaren igual gain valorazio bat, ez? Guk dide pixkat trifulkak horrekin, kuadrian. Bai, bat ematek beti ligatzen zulako? Igual 3 jun eta bapaten desagertu hori pixkat, bada... Baina, bueno... Bai, 3 zenbaki txarra da, ze batek ligatuz gero ja bi. Mano. Iñaki Artola pelotaria kontatu zuen behin, juergan atatze zala lagunekin, eta ez dakit nungo herria jote ziala, eta iriste ziala, eta lagunak, han bazula lagunen bat? Bere lagunek topatzen zutela neskan bat, eta seikun iritsi eta 5 minutua musukatzen da, ez zula ulertzen,
Ze izango zan, ez? Bere lagunen trukoa, ze, goazen festa eta leitzara, eta leitza jota, 5 minutua ja musukatzen da. Pixka kostatu zitzaiola enteratzea, laguna jute ziala etxeko lanakin da. Aurretik hitz egin da, ez tekize, eta ikusiko dugu elkar, ez tekize, eta orduan iritsi, eta, karo, eta orduan, hor, izateare bai, jendia horta jutea lare bai. Oida. Osa, iritsi eta helburu bakarra festan hori dela. Orduan, bueno. Agur bero bat hori ere. Agur bero bat hori ere. Paranda iritsi eta 5 minutura ligatu dutenei. Badago bat, nezako, marabioso dana, nik atzu deskubritu nun hitz bat, lagun baten Instagramen, gainera, esan egingo dut, pixkat, berak, arrotasunez edo defendatzen zuelako, lagun hau Marina Landa da, eta atzo bere Instagramen ikusi nola elkar banatuzun, krokodilo, paragrafo, supituki, edo aman komunean bezalako hitzak erabiltzen dituztenei agur bero bat. Eta nik onartu beharra daukat, aman komunean inoiz erabiltzen dudala. Bai. Krokodilo ez bereziki, paragrafo ere ez. Baina supituki nundik atera da. Supituki ez duzu erabiltzen? Ez. Te bizitan entzun. Ez? Igual entzun dut norbait espainolez supituki esaten. Nahiko tamalgarria da, baina supituki, ez, bai. Subitamentetik, bapatean. Bapatean. Supituki erabiltzen du nire lagun batek asko. Supituki. Baina pekin, supituki. Supituki. Supituki, baina sobre esdrujularen azentuaziokin. Supituki. Nire lagun supituki. Gauza horra supituki, baina nik atzo deskubritu nun, eta agur bero bat erabiltzen duzuen hoi, eta deskubritu arazi diguzuen hoi, baina hor badago. Eta horrekin batera, zera, zein da bestea, Garin Montxo eta Jose Lontxok, paiasuek ikuskizun bat daukat, Supituki, pentsa nire nun. Barakaldokoa naiz eta daukat paro obrero, horregatik euskaltegira noa ni egunero. Noiz baita abestu dutenei agurrik beroena. Mesedez entzulioak laguntza behar dugu honekin. Hau, ze doinurekin abesten da. Nik gano nini zentzun, baina... Ze abesti da? Barakaldokoa naiz eta daukat paro obrero, horregatik euskaltegira noa ni egunero. Izan daiteke edozein... Oskorriren euskaldun berriaren balada. Ze hona. Jarri dezakezu, gero, nahi bali ba ez. Nera nahiak dio, egunon, supituki, joder, egunero kalean dago. Segia da. Supituki asko erabiltzen da. Egunero da kalean, anai maitea, egunero da kalean Donostian. Supituki nik entzuten du. Zure lagun hori nungoa da? Tolosarra ez da? Nik esango nuke Donostin baino Tolosan gehiago entzungo gala, ez? Zumaia mentzatez. Ez, laskaunez. Ja, eski oso Gipuzko arariz ego analizia geratzen, non dago maia beitia behar dugunean. Supituki erabiltzen duen nire laguna bizkaitarra. Hor dago. Igual barakaldoko paro obreroti dator. Ez. Baina ez, baina, bale, arritzen hau, zuk supituki, orain arte, entzunez izanan. Ja, ez, Egako azterretan tokatzen zaizu, baina bestela... Baina barkatu, supituki gaina, onartuta dago? Noski bai, ez? Flipatzen ari nahiz, Supituki? Bene, luiarren supituki ari nizik guztien. Agertzen da, Subitamente, repentinamente. Orotariko euskal iztegian agertzen da supituki. Ostras. Eta egin zedin supituki zerutik soinu bat, bida. Oia, eske, biblikoa da, eta, Nahiak esan dit, agarragotzen nahiz. Donostian ez da, joder. Bai, norbaitek erabiliko du, eta luiarren dago, eta orotarikoan dago, eta supituki aldatu beharko dugu iritziz, eta... Aratxo batez erori zen, alegia supituki hilda. Hortziralean hilda supituki. Eske, hainbat euskalkitan erabiltzen da? Nik enuen ezagutzen. Vale, osan da. Usten diazu esaten zein den nire gustokoena, agur bero batetik. Bai, baina momentu bat, esan ezineko Janirek idatzi digu. Bai, Janire badakit gaur entxegoa dugula, ikusi du mezua, ez dut erantzun, baina dena under control. Esan ezin dio, ez dira inbestali zentzun supituki dalako hau, nahikoa bazue. Baita ere, zein da zure favoritoa, Goiuri? Nire guztekona da, Maria Luisa, Hortentxi eta Margari ezagutzen ez dituztenei agur bero bat. Ze, agian etzarete jakitun, baina aste honetan Goenkalek 30 urte beteko ditu. Goenkaleren 30 urte hurrena izango da aste honetan, eta beraz Maria Luisa Hortentxi eta Margari Goenkaleko pertsonaiak beraien omenez.
Zan egon leyenda urbana bat Goenkalen itzulerarekin? Pelikula bat egin bertzutela, ez? Ibili da, horre. Ni gaztegia naiz ontako. Ja, pentsatu, eire, zemat urte dituzu? Nik 22. 22. Baina, da, oraintxe bigarren kafeko kide gazteena. Bai. Baina, inoizko gazteena? Ez. Zein da inoizko gazteena? Amaia Resendeko 21 bat zituen gurekin ibili zen, Eta June Romatetek ere, 3. mailan, segun eta noiz betetzen dituen. Bai. Beraz, momentuko gazteena zara. Bai, eta Goenkale urruti geratzen zaizu. Bueno, baina Goenkale bukatu zen. Amar? 2014, usted? Esango nuke? Nera izpa zeon oso obsesionauta horrekin. Bueno, baina hasi naiz. Urte dauzke? 30. Emate, diferentzia horrek egiten du, bai, bizi ezautzeko duz, goiuri dauzke 30 eta... Bai, eta guain hasi naiz ikusten, hasieratik. Nik lehenengo denboraldiak ez euskan ikusita, eta orain hasi naiz, eta zenbat eszenatan, ikusten diren fokoak eta mikrofonoak. Nik gauza da kontatzeko, nire lagunkoena, Eire Salegi, netaldeki diare bai. Eiresa. Obsession hau mintzan, emateunez YouTubeen daude klip pilua pareja lesbiko bat dago, Nekane eta Naroa, horako itziarrituño da bat. Itziarrituño da Nekane, bai. Eta ikustezun Goenkale, baina klip hoiek bakarrikan. Osa, egontzan igual, hilabetiak engantxauta, klip hoiek ikustea, eta segitzezun historia Nekane eta Naroan historia egin batean. Ze politia edukitzea LGTBIQ+ komunitateko ordezkaritza bat Euskal Herriko telesail luzeenean eta garai batean ospetsuenen. Noski, garantzitsua da. Bai, dudario, Agur bero bat, Maria Luisa Hortentxi eta Margari ezagutu ez dituztenei. Bestelakoak ere badira, Teleberrian informazio kritiko emateari uko egiten dioten zentsuratzaile eta manipulatzaileei. Agur bero bat, epa. Eta hau asko gustatu zaite. Zer? Irratirako iragarkiak ahots gainantzeztu erotiko, epileptiko eta igungarriarekin grabatzen dituztenei. Agur bero bat. Hau da pixka tonoa, Ez? Hau da tonoa. Agur bero batzuei. Kuriosoa da, ez? Badago hor puntu. Bueno, aparte, ez dakit zein dan hitzen malabarista, literaturaren artista hau, baina irratirako iragarkiak ahots gainantzeztu erotiko, epileptiko eta igungarriagarekin grabatzen dituztenei, idatzi egin behar da, gorazu. Oso fan. Eta gazteleraz mis aitas esaten dutenei. Bai, bada, Hori zuzen aipatu genuen, ez dakit aipatu genuen, baino pelikulatan, zinemaldian... Ez, aipatu genuen mikrofonoz kanpo. Kanpo, ez? Baina mikrofono zabalean ikustera aipatu nula. Nazkatzen induela Euskararen presentzia pelikuletan hain anekdotikoa izatea, aita, ama, zorionak eta eskerrik asko eta horrekin badiru euskal pelikulat. Osa ez da aita bakarrik da, elaita. Bai, edo elaita. Ja, elaita. Bueno, ez, uste izatera, elaita edo aita. Puede ser. Bai, nire amak elaita esaten du. Baina nik ez dut izan, mis aitas. Mis aitas. Erderazari banaiz. Gorra da, Mis padres eta punto. Mi padre o mi madre. Eta, baina, bai. Zego gorra. Mis aitas, de gaina, mis aitas da, hain kontzeptu arraroa. Da, generoaren dekonstrukzio traketx bat, ez? Gerraroa. Da, mis padresen zaitulketa literala. Mis aitamas izango zan, hola, ez? Mis gurasos. Baina inorek ez dakiz erran guraso. Baina bai dakitez erran aita ama. Horrekin demostratzen duzu euskalduna zehala, nahikoa, aita ama jakiteko zer dan, eta zure guraso jola ditzi duzula esateko, baino ez gero gehiago garatzeko. Hoben, Juan Ignacio Artxoagak esaten zuen, egunen batean atxaldeon, CH-rekin idatzita, atxaldeon tilden lao, bihurtuko zala, Espainiako hitz exotiko bat. No, los vascos decían así, buenas tardes, ez, atxaldeon. Eta, uset, aitas eta amas eta olako... Eta hori zinean horren presentzia gehiagari gara ikusten, horrekin ere gertatzen ari da. Ez pixkate pelikula Euskal Herrian kokatzeko, aita ama eskerrik asko agur, Mikel eta Inoa sartuko ditugu. Eso sí, español batua, logo, Bueno, hemen Goenkalerekin lotura. ETV bateko telesaietako aktoreak perkarizatzen eta esplotatzen dituzten ekoiztetxeei agur bero bat. Hemen transformazio harko badago, hasi zan agur bero bat oso politiko, gero nahiko humoretik, kutsu politiko txoakin, baina nahiko humoretik, eta hemen berriro zaska, Bai. ETV biko programazioaren parrilla ardura honei agur bero bat. Eztabaida, hau interesgarria da, bida. Eztabaidarako eta analisi politikorako programetan emakume feministak kuota balira bezala tratatzen dituzten tertuliakide eta arduradunei
Agur bero bat. Bueno, ez da soilik telebistako tertulietan gertatzen hori, Ne. Beste mai inguruetan ere, behar dugu, falta zaigu emakume feminista bat, baina ez bere iritzaragatik baizik eta kartelean argazkia jartzen dugunean partaidena, politia geratu dadin. Edo ez gaitzaten kantzelatu, bai. Hori tipikoa da, bai. Nik aipatu behar nuen agur bero bat kontua, badela euskarazko bertsioa gaztelaniazko kontu batena. Dala, un saludo a todos. Eta ez dakit, agian sortzaileak berberak dira, agian sortu zuten gaztelaniaz eta orain euskarazko bertsioa sortu dute, edo agian soilik da, inspiratu... Alabalitz, euskaldunak dira, hemen badago euskal errealitate eta imaginarioen ezagutza bat, Madrilik egin ezin daiteke. Bai. Baina pentsatzen dut ez direla berberak. Inspiratu direla un saludo a todos kontuan egiteko, eta nola inspiratu diren horretan sartu naiz un saludo a todos kusiatzera, dela jarraitzaile asko dituen kontu bat, eta hemen topatu dut bat, aipatu nahiko nukeena, dela nire hola pixkat mania pertsonal bat. Eta ze jartzen du un saludo, euskaraz esango dut, baina da, agur bero bat, umei, semeari aitaren izena jartzen dietenei. Oi, Francisco Jose. Aitortu behar dut, agian norbaitek esango balit, bida ez, guk horrela, nire senarrak Victor izena dut, orduan guk semeari Victor jarri diogu, honengatik, agian lotura emozional badago, eta agian ulertuko nuke baino nola. Ez zaiten inoiz gertzetit egokitu. Bizitzea hori, iruditzen zait, kutrea, kasposoa, eta... oso borboniko, ez? Bai, ematen dit... Junior. Oso borboniko, bai, claro, junior hori da, mortala. Aitak Fran izena du, semeak Fran izena du, eta hitz egitera familia artean, edo lagun artean, edo lantegien hitz egiterakoan, junior esan behar duzu, zekaro, jendeak bezala ez daki. Munduan dauden, milioika eta milioika izenekin, zuk, benetan, zure, gaina ez, semeari senarraren izena, eta orduan gero neska bat edukitzen balin badugu, amaren izena jarriko diogu, eta horrela, la parejita, ez dakize. Ui, la parejita, hori ere beste melioa da, la parejita. Eske... Ze genero zurruntasuna dagoen en la parejita kontzeptua. Nere izena Goiuri da, bale. Gustatzen zait nere izena. Zaude... Nere alabari Goiuri, baina, hau da, benetan, iruditzen zaizu, zure izena dela munduko ederrena eta merezi duela errepikatzeak eta etxe berean izen bereko bi pertsona egoteak, ezin dizu uki egin zure izenari eta umeari jarri behar diozu zure izena, tontakeri bada, baina segula kompania baten dit. Zu alaba edo seme bezala identidade arazoa handi bat sortzen ditu, zea el junior, zea como la versión pequeña, la versión nueva. Esaten dute, sortzen direla como espektaktiba handiegiak direla. Izenaren... Pentsa, gure laboratio honetan aspaldi kafe hartu ez duen, eta bide batez zuzenean gonbidatuko dugu, nahi badu amabietan kafetxo hartzera etorri, askotan ibiltzen den señor guapo, edo Isitxo Larrañaga, bere aitak Isidro Larrañaga, akordeonistak askotan hitz egin dut hemen, eta berare Isidro Larrañaga, eta zer eta bukatu zen Isitxorekin. Zuek ez dakizue, ze esgintze neuronalak egiten dituen jendeak, Isintxo, Intzintxo, gainea, ni Asensio, Isitxo, batzutan niri Isitxo deitzen di jendeak, kiston lio daukate, galetu harko genioke... Baina zer egintzuen berak seme bat edukizuenean? Beste izen bat topatu, ez zion jarri. Aitzol! Ez que, claro, ez zion jarri, Isidro. Bai. Tentazio igual izango zuten galetu harko diogu. Ya está, agian entzuleren bat asarretzen ari da zenetan. Superpolitia da, nire aiona zen Patxi, eta nire aita Patxi, eta orduan, eta nire semea Patxi, eta... agian asarretzen ari norbait, baino nik pertsonalki zait bat ere gustatzen. Nahi dutza, salto bat baldin bada, hau da, zure izena ez badiozu jartzen, eta zure aitana jartzen badiozu zure semeai, ondo. Desberdina da. Hori ondo. Bai. Baina zurea jartzen badiozu ja pixkat, zuretik baita asko dago, horrez. Bai. Da, tenista bat, Espainiarra, izena duena Carlos Moya, eta bere mazteak izena du Carolina, eta semea dituze pilo bat, eta denak dira Pila bat. Carlos, Carolina, Carlota, eta denak dira Carlo Magno, igual ditu diote semeari. Maian baseon neska gazte bat, gurasoen izenan kombinazio bat zekala. Enaiz batzen hola san, baina san... Ito mandute asko ego Amerikan. Hori da, orkoa san. Bai. Guraso bintzat.
Eta kombinazio horrekin bere izena zan. Bai. Eta gero beste bat, oso konturiosua, ez dakit alko nun kontau, baina kontau bengotxe onegia da. Jakin inberda. Bueno, gure ezagun bat, bere osa bat hilintzan, eta giltzen naizala, bueno, sinintzion, zure izena jarriko nik nire semiai esan zion. Eta bere osa izena esan Andoni. Eta orduan jaio esan umia, baina beste izen bate baina nahi zuen jarri. Eta izen hori Urepel zan. Orduan bere izen zea, osua Urepel Andoni da. Wow, Urepel Andoni. Bai, oso kuriosoa. Bueno, Maialen teia de iritsian, eba duzu eserie Maialen, eta hemen, ella... izenen festarekin gustora gabiltza. Bueno, gauzak etzi, lasai egon, eta nahi duzunean batu gurera. Nire lagun batek Mikel izena du, baina, antza denez, bere ama urdun zegoenean, bere amak nahi zuen, bere aitaren hau da, Mikelen aitonaren izena jartza bida, ez? Tradizioarekin jarraitzeko, nire aita da, uste Antonio, zela horako zerbait Antonio, eta horrenik nahi seme aurdun nago, eta zakilduna da, eta Antonio jarriko diot, ez azta egize, eta nire lagunaren aitak, santzula, bueno, eska, ez? Bale, Antoni izan barko du, hain tradizioa etxean hain ez, Eta orduan, jaio zen nire laguna, juntzan aita registrora, eta galdetu ziotenean nombre, barrutik eta zitzaion Mikel. Eta etxea bueltatu zen, esan ez, registratu dut semea, eta ez du Antonia izena. Eta Mikel da. Hori asko gertatu da baita, Agurbero bat zuen seme-alaben erregistroan liatu duzuen horiei. Bai, zuk erabaki dezuna. Baten giriste zaurra ez bida. Nik baina Antonio este jarri behar nire semei, Mikel jarriko jot, o Aitor jarriko jot, o nahi zuna. Lenguan, justu, mikrofona daukazunean, teia bide. Ama goia izen euki bertzula, esatu. Niri nire amak Nazaret deitu nahi zidan, igual nintzake pertsona bere izango. Nazaret? Barkatu, baina beraien seme alabai bi aldiz pentsatze dutena zeizen jarri, Agurbero bat. Eta eskerrik asko. Zesan behar nuen, joan nintzait. Lehengoan, lagun batek idatzi kontatu zidala, hortze bilen tipa defendatzen bere izena oiana gaizki ondo idatzi bartzala, jendeak askotan nahazten zuela, eta non eta atera zuen nana, eta O-H iana zeukan idatzita. Ostra. Bai, eta en plan, gaina, inoiz arazok ikitut, porque seguridade sozialean erregistroaz egon OIH eta bestelako kontu ofizialetan OHI eta zuzeit nire azio mota daukazu, nola lepora dizaiokezu jendeari gaizki idazten duela zuri izena, zuk erorrako kakanastea daukazu, nean? Nik dakat ikasle bat, udan eukitzen. Egun honet, bide? Eukitzen dut ikasle bat udan, deitzen dana Sara, baina idazten da S-A-R-H-A. Sara. Baina Sara esaten da. Nola idazten da S-A-R-H-A. Sara. Baina bai, Sara. Eta galdetu nion, zeba da, nire gurasoko uste zuten bereziago zela da nik, bai, berezia bada, baina pixkat, zanet, ez daga propositorik, H-horrek. Ez da inglesezko Sarah, ez da Shara, ez da, urrengo izango zen H-S-A, ez? Ja, H muda, baina absoluta. Ingelesez idazten da, horrela. H bukaeran. Sarah Vaughan bezala, eta horako, ez? Sara, bai. Eta, sarha ez dago inun, egongo da, ez? Igual bai, baina zertako. Gorkak dio, niri Gorkius eta Don Estebe. Don Estebe, Sant Esteban dokelako bizena. Baina, Gorkez eta Gorkius deitzen dizutela, edo zure gurasoak nahi zutela Gorkius deitu. Azaldu Gorka, mesedez. Esan, Sarja, abia artista badago Sarja. Bira. Baina Sarja hauskatzen da edo Sara hauskatzen da. Hori ez dakigu. Hori norberak erabakitzen du. Artista verifikatua, 6 entzule hilabetean ditu Spotify. Alere, nik ezagutzen dut kasu bat deban, dara maravillosoa da, en plan, aizpak dia, baina dia berez Pokemonak. Ze, dia bata bestean evoluzioa. Dia hiru, bai, adi, Zaida, Zoraida eta Zojaraida. Egitan eizea? Bai, osea, dia... Agurbero bat, Zaida, Zoraida eta Zojaraidaren guraso, Charmander, Chameleon eta Charika. Osea, argita garbi. Nik irua nahi, ez da irugarna ondo, baina bat, Tyron, eta bestia Tyson, holak eso ze. Piskat argarian da, Nere lagun batek esaten zuen, nahi zuela euki
semeak nahi zituela, lehenengoa izango zela Xabat, bigarrena izango zela Xabi. Gero, neska bat eukiko zuela, eta gero izango zela Xalau. Xabat eta Xabi eta Xalau. Neska izan ziteken, Xabani ez, pixkatu beste zore behar dugu. Xairu oso poletia, da? Xabat, Xabi, baina atxekin edo atxegabe. Jo, eski atxe jartzen badiozu, gero espainolek Xajiru deituko zaituzte, eta japones emango dezu. Hortxe, Sara. Bueno, hori, agur bero bat. Izenen kontuenekin. Entzuleok, gu gustora aritu garazuekin, eta Iker Sanzinenearen abenturak bihar entzuko ditugu. Ez genuen uste, hainbesterako mango zigunik supitukitik abituko zan zera bat, gai batek, baina eman dugu pixkaterako, eta gero hemen lokatzetan sartu zaleak gara denak, eta azkenen lokaztu gara. Pixka bat. Uste zuen Goenkalek, lehen aipatu dugulako, Goenkalek eragina izango zuela umeren bat izendatzerakoan. Bai. Egongo da Leonorren bat Goenkaleren gatik, Maria Luisaren bat Goenkaleren gatik. La princesa Leonor. La princesa Leonor. La princesa Leonor zan Goenkaleratik. Ainoa hierbe ikusten zutelako. Zuek goatze zeate baina horrelako aurpegi garbiketa edo ez da egite fama ona jartzeko edo Felipe Príncipe zanean, ez da egite el semanalek edo el diario baskorekin datorren, el semanal diario baskorekin bai. XL semanal edo hori jartzen zuen Felipe, el heredero que creció estudiando gallego, vasco y no sé qué, y que leía no sé cuál, y que está diciendo que ¿acaso Espainiar guztion erregeak hori xedokau, Felipe, zera, Goenkalerekin ikasi zuen euskera. Ez dugu nahikoa baloratzen ze errege jatorra dugun. Beraitan antz badaka oain, ja. Hildorra Mateu. Goenkaleko gidoietan, Goenkaleko gidoi guztiak digitalizatuta daude. Euskal Herriko Unibertsitateak korpusa sortu zen. 9 aldi itzen dela supituki ez itzen. Goenkaleti datorkigu supituki. Gidoietan, hemen bida, bai. Bai, irakurko bida. Supituki esnatzen da Xabi Errama ikustean, Koldo eta Mikel supituki giratzen dira, agurtzan esnatu egiten da supituki urduri dago. Supituki banatzen dira nekanetan aroa, hemen nekanetan aroa... Bai, elkarrizketetan ez. Bai, hori da, baino dialogotan ez. Gidoian esan dut. Bai, baino gidoi aginduetan. Eta Barbarak dio, supituki altxata. Nio eranoa. Baina ez du supituki altxata. Barbarak aitzaren gana urbiltzeko saio egiten du zerbait esatera, baina aitza supituki apartatzen da. Ukitze utxarekin. Ez da oso azkara esangarrik, Zegara itan dago, zeintzan gidoilari, Andule Hortxundi? Adibidez, izan ziteken. Andule Hortxundi oso supituki zalea da ere, bai. Izu, Marina Landa, akaso Goenkaleti daukazu zuk supituki sartuta buruan. Zuk eta beste jende asko, ze deskubritu dut, orain, zera, Euskaldunon hitzik kutxunena eta oikoena ere badela. Imanol González Gurutxaga, zu datorren, ez da noiz arte, mengertu zade beti, eta plazer bat, zurekin tarte hau elkar banatzea, baina guk entzuleok supituki egin behar dugu salto, Estudio Zentraletara, antxe dago eta Egoi Belategi lankidea. Egoi Belategi, egunon? Egunon, baita zuei ere, eta zinez deigarria den azken orduko batekin gatoz, Lab sindikatuak kexa bat helarazi diolako arartekoari, zuzeneko diskriminazio kasu batengatik emakume bati erditze egunean bertan ospitalean egonkortze prozesu baten azterketa egiteko aukera bakarrik planteatu ostean. Sindikatua abertzaleak azaldu duenez, emakume hori Basauriko etxea Maitia udalegoitzako erizaintzako laguntzaile lanposturako aldi baterako enplegu egonkortzeko prozesura aurkeztu zen, eta bertan aldi baterako kontratuak eduki ditu berak azken urteetan. Emakume honek bi aldiz jakinarazi zion epaimaiari haurdunaldiaren egoera baita erditzeko balizko dat ere. Izan ere, litekeena zen azterketa eguna irailaren 12 izatea eta emakumeak aukera asko zituen egun horretan bertan erditzeko. Bada irailaren 10ean azterketarako 2 egun falta zirela besterik ez, epaimaia bildu egin zen eta erantzun zion azterketa eta erditze aldi berean. Ematen baziren epaimaia entzun ongi ospitalera joan izango zela proba gainerako hautagaien ordutegi berean egiteko. Lab sindikatuak azaldu duenez epaimaiak irailaren 10ean erantzun zionean emakumeari jakinarazi zioten, 12rako erditzaren indukzio data erizaintzako laguntzailearen azterketa egin behar zuen egun berean eta berriro eman zion horren berri epaimaiari. Sindikatuak adierazi du epaimaiak berriz ere aukera bakarra eskaini ziola. Proba ospitalean egitea azterketaren
ordu aldatuz gehienez ere. Sindikatuaren arabera egoerari zuzeneko diskriminazioaren kasu argi bat dugu sindikatu honen ustez, erdituko den egun berean azterketa bat eginaraztea sexuarekin zerikusi zuzena duten arrazoiengatik diskriminatzeko neurria da. Esan bezala labek kexararazi dio ofizialki Arartekoari eta gaian esku hartzeko ere eskatu diote. Azkar batean, Libanoko inbasioaren osteko erreakzioekin jarraitzen dugu, badakizue goizaldetik Israelek areagotu duela bere erasoa lurrez orain gutxienez Libanoko hegoalderantz eta berrik hitz egin duena, Netanyahu lehen ministroa izan da. Sionistak ere esan duelako gerraren mamua are eta herrialde gehiago zabaltzeko ez dutela zalantzarik izango. I speak a lot about the leaders of Iran. Yet at this pivotal moment, I want to address you, the people of Iran. Irango herritarrei zuzendu zaie orain Netanyahu, zapaltzen dituen erregimen batean bizi direla, askatasunik gabe, eta irandar nazioa altxatzera deitu ekialde hurbil osoa bakean biziko dela Ayatolen gobernua desagertzen denean dio Netanyahuk, baina hitz politen ostean ohiko mehatxu ere. Ask Muhammad Def, ask Nasrallah. There is nowhere in the Middle East Israel cannot reach. There's nowhere we will not go. Israelen aurkako erresistentzia babesten jarraitzen dutenei Israelek ekialde hurbileko edozein toki kolpa dezakela berretsi die Netanyahuk, Hezbolako Nasrallah edota Hamaseko Mohamed Deif buruzagien erailketak aipatuz. Goizeko 11:03 minutu ditugunean, besterik gabe errepideak lase ditugula esatea falta zaigu entzuleok, eta ondorioz, konexioa berriz ere bigarren kafeari gure aldetik eguerdiko 12etan izango garela bueltan. Gero arte. Eskerrik asko egoi belategi esan dako eguerdiko 12etan informazio gehiago eta dagoeneko agurtu dugun Maialen Tellabide gurean dugu prest. Duela 2 aste utzi genuen oraindik amaitzeko eta sakontzeko orduko gaia. Lasaitasun erlatiboa ditu genion, baina jakin ere badakizue ark protagonista bat bazuela. Egunon. Egunon. Lehenengo gauza. Non dago Julen? Oporretan. Oporretan dago. Anekin. Eta bide batez, Eire Maialen Eire. Kaixo Eire. Joder, eske aurkeztu. Gauza esango den, aritu izenetaz bueltaka, eta ez dugu momentu baten ere aztertu, bi izen ondo xelebre ditugula Mailean. Zego Jurita Eirek... Eire. Eire. Eire, ez dut ondo ulertu. Eire, errekin. Atxere dakazu edo ez? Jarri izan diate, Baina baina zakatu. Eta jarriko zizuen leku ezberdinetan. Asira normalean. Komunena. Eire Maialen Eire. Julen ez dago, Eire musikaria da. Mira, ondo. Esan diot, etzioz esan Maialen musikaria zarenik, ze bestela galderak eta, baina, iruditu zait... Sekretua zan? Bai. Bien kremiko bat. Bai. Eta Julen oporretan dago, datorren hastian hemen bueltan izango. Merezitako oporrak. Bai, joder. Hemen onda udana zeintzen. Ez dakiz emategun? Bai. Komeni eta merezita. Laizter etorriko da. Bai. Bueno, a ver. Zer pasatu da azkeneko 4 ordutan? Bueno, gutxi. Libano invaditu dela Israelek, oraintxe azken ordua ekarri digu egoi beratik irankideko. Ematen du kalkula hau indetela, baina ez. Oain dela 2 aste hasi nintzen hitz egiten Jutu Nisbi diskaz, ez dakit urrengo egunean edo ez dakit egunean bertan lehenengo erasoak egontzian Israelen partetik Libanon, eta gaur goizeko ordu batetan antza inbasioa edo horrelako zerbait hasi dute. Bai, lurrez murgildu dira Libanoko egualdean. Bai, hori ematen du naita natorrela honekin, baina ez kasualitate hutsa. Baina bai, Libanon inguruan hitziten jarraituko dugu, bueno, ez Libanotaz zehazki, baizik eta Ziad Rahbaniren inguruan. Oain dela 2 aste ekarri nizuen artista, pixka bat errepasatuko dugu nortzan gizon hau, eta gria sartuko gehan mamian, geratu zala pixka bat hori begiratzeke. Beraz, nor zan, edo nor da, ze oaindik biziri dago, Ziad Rahbani.
Artista polifazitikoa zen, Maialen, musikaria, konposatzailea, idazlea, dramaturgoa, komikoa, irrati esataria, Anteliasen jaio zen, 1956 urtarriaren batean, eta orduz geroztik bere sorkuntza emankorra eta iaia mugagabea izan da, haren gurasoen eraginez noski artista familia batetik zetorrelako ziarrak bani. Jose ondo inigo txokolanak indala, letxe. Baskartza izutzen iken uno beto esango, Zure gidoia hartu eta lau joskuntza indizkio besterik gabe. Zuleta erabilidu. Txibata. Zuleta erabilidu. Esan berda irakaslea mene bai txuletakin daola, ez estela... Informazio asko da, bai. Gauza garrantzitsua komentatu duzu, bere familiarena, Fairuzen inguruan hitz egin dizuen baitare, dela Ziad Rahbaniren ama. Eta dela, mundu arabiarrean, Libano, Siria, segura eski Israelen ere egongo da bat ezagutzen duena Fairuz, ez dakit Cisjordanian, Turkian daudenetan, abeslari benetan ezaguna eta garrantzitsua. 35 jaio zen, 88 urtekin hiltzan, baina egontzan abesten azken egunera arte. Osea, ditu diskak nahi aina. Eta guatzen pixka bat entzutera, baztertzera, zergatik den garrantzitsua Judu Nisbi diska, por cierto, izenburua hori, lasaitasun erlatiboa, esan nahi du Judu Nisbi hitzek, eta paradogikoa da, ze diska hau garatu zen edo intzan gerra zibil ambientean. Eta, orain dagoen egoera ikusita, badirudi horrelako, oi hartzun paralelo badakala disko hau berriro entzuteak, baina, kuriosoa da, besterik gabe, ez dakit momentu ona edo txarra diskoa berriro entzuteko, baina, desde luego, izugarri gomendagarria. Zein genero da, jazz orientala, bestela bataiatu zuen Ziad Rahbanik, ze bere hitzetan, falafel zaporeko hamburguesa bat jatea bezalakoa da. Oi, oso nahi zantzen, bai. Baina eske pentsatzen jarrita eskarratzoi dauka. Bai da hori, ze demora guztien zaude entzuten zerbait, ezaguna eta familiarra egiten zaizuna, baina aldi berean nabaritzen dezu ez dela hemengoa. Hor dago gakoa. Eta erresa da entzuteko, naiz eta momentu batzutan belarriak esaten dizun, zer da hau, baina orokorrian hori, familiarra, bertakoa, hemengoa sentitzen dezu nolabait. Mendebaldea eta ekialde hurbila batzen dituen genero musikala sortu zuen honen bitartez, eta bere ikuspuntuaren arabera beharrezkoa zen momentu hortan 83an, ez detekarri biniloa eta baina ez dakiz urtekoa dan. Zein, Oriental Jazz? Judu Nisbi orain. 85. 85, bale. 80ko hamarkada erdian, beharrezkoa zen gizarteak eskatzen zuelako progresio hori eta irekiera hori mendebaldeko kulturara. Influentzia asko ditu disko honek eta entzun daitezke, baina badago bat oso nabarmena eta gainera Ziad Rahbanik berak elkarrizketa ezberdinetan azpimarratu izan duna gehien bat, dela Antonio Carlos Jobim. Hitz egin genuen aurreko ikasturtean bere inguruan bossa novaren sortzailetako bat izan zela, eta, por cierto, eskuratu dut Xega de Saudade diska viniloan, Antonio Carlos Jobimena, ja lasai hil naiteke, vinilo hori dakat, eta jazta, baina hori KitKat txiki bat, voltatzen geha. Daude disko hontan, eta Kifak Inta diskoan ere bai, badaude hainbat bossa nova arabiarrez, dela oso nasketa kuriosoa. Neri personalki ez dakitan gehien gustatzen zaitena, ze momentu batzutan iten du efekto musika da ascensor. Bai! Momentu batzutan bai sentiarazten dit hori, baina duina eta entzungarria da, eta entzutea gomendatzen dut. Musika da ascensor, eta ez jazz de ascensor. Hori da. O jazz de ascensor zehazki. Ez musika da ascensor. Bai. Jazz de ascensor kontzeptuare inoiz erabili duzu, nik zuri entzun nizun behin. Bai. Eta gogoratzen dut, badakizun non negoen? Ez. Nik ere ez. Ondo, anekdota itzela. Bakizu ze pasatzen den, uste nuela, Rio de Janeiro negola, eta iritzen zaiten itxiera perfecto bat, baina ez Japonian zen. Igo gaiuan, zegoen jazz melodia bat, eta nik idatzi nion maiarentik. Aizu, hau da, swing gallego deritzo zuen hori. Ze, jaseron artean badago de, daukezu swing gallego bat, edo ez? Eta esan zidan, bueno, hori baino da, igo gaiuko jazza. Baina Japontzan. Da jazz bigun bat. Nahaztu dut Rio de Janeirorekin,
Olimpiar jokoak izan zirako Rio de Janeiro eta Japon. Eta banikien Olimpiar joko dago hotelean zela, baina Japonian izan zen. Vale. Pena bat, Rio de Janeiro izateak lotura oso politia zuen. Baina, bueno, hori, momentu batzutan baduk efektu hori, baina alare nik gomendatzen deten zutia. Ze gero ere bai baditu desberdinak, batzu dira instrumentalak, beste batzuk abestuz direnak pixkat landuago daude, orduan kombinazio gehiago eskaintzen ditu eta merezi du entzutiak. Oain ez eskit izenburuak etorriko zen, noski arabiarrez daude eta pixkat kostatzen da horiek memorizatzia, baina gomendatzen dizkizuet investigatzia gutxienez. Alare, esango nuke Ziad Rahbanik baditula 3 lan esanguratsu... Barkatu, pixkat entzulea kokatzeko, gomendatzen dizuet, Judunis bi diskoa, ez da? Bai, bertan dago bat 5 to 7 p.m. edo horrelako zerbait, horrela deitzen den bat badago, eta gero beste 2 ere badaude, baina orain ez ditut izenburuan mejoratzen, zara biarrez daude, eta ezin izan ditut buruz ikasi. Esaten negona, Ziad Rahbanik jazz oriental kategoria hontan baditu 3 lan esanguratsu, eta lehenengoa deitzen dela Oriental Jazz, 1986koa, pixkat denboran desordenatu da zuzeneko bat. Eta entzun dezagun, posible baldin bada, Inigo, bosgarren audioa dela Obertura 83. Eta horregatik jarri dut lehenengoa zela 83koa. Ara, entzuteko aukera badugu bai. Zer iruditzen? Ezaguna, ez? Ez horrez da nabaritzen ezer orientala berezi. Ez du oso oriental itxura, ez? Hau da kontzertuaren hasiera. Gero jartzen da oriental asuntoa, bai? Baina hau da obertura bat, pixka bat, hori, ze tono egongo dan azaltzen duena. Gero, Ruh Kabir entzungo dugu orain, Judunis bi diskakoa, esan dizuetan bezala, gogoratzen dut Goiurik esan zuela, orain dela 2 aste, nola ahotsen erabilera unun gizonak bezeukan ahots oso grabea eta neskak, eta hori dana. Nik uste hor, aigeala entzuten hemengo belarriekin. Osea, entzun behar da, uste eta beste hau dela gainera, entzun behar da beste belarri batzukin. Osea, bertan ahotsen erabilera da gehiago timbrika baterako, espezifikoki, eta ez hainbeste rol ezberdinak betetzen direlako. Beti, hau bai da hemengoa bezala, dago solista bat eta akonpainamendu batzuk, edo koro batzuk, eta emakumeen ahotsa musika arabiarrean da oso arina. Eta hor dakoa grazia eta hor daka timbrika. Orduan entzun dezagun hau, ze baditu momentu batzuk, hau da Ruh Kabir, dala horrelako funk lento pixutxu bat bezala. Eta solo bat daka. Zeinan modua, Maialen? Menor zerbait, menor harmonikoa. Menor harmoniko izan, bai? Hori da, itzeingo dugu hortan, orain. Oso guai da, oso bonita da, bai. Jeitsi musika, zebain datorren abestia berezia da. Ez jarri oraindik. Ados. Kifa Kinta, da 1981ko disko bat, da berez Fairuzena. Osea, Ziad Rahbariren amarena. Baina Ziadekin batera indako diska da. Oso diska interesgarria, benetan, Osea, bauka tradizionalena eta orain entzungo deguna. Engainatzen du pila bat abesti honek. Nik entzun dut abesti hau eta dana eman dut kotxian, entzun duten bakoitzian da etxian dana. Así que ea ze iruditzen zaizuen. Ez dizue Elton John gogorarazten. Baina pianoarengatik. Bai. Direziki pianoa jotzeko moduatik, ez? Harmoniangatik. Osea, harmonia progresioa, hau, entzun hau. Bai, eta ritmikaren zea, ez? Bai. Bueno, oso paperitua dau, ez? Bai, eguneko egun.
kifak inta esan nahi du zer moduz. Maitasuna abesti bat, ez da maitasuna abesti bat nahi eta nahi ez, da... Bueno, akaso ez da maitasun erromantikoa abesti bat. Hori da, bai, da pertsona bat beste bat izaten zer moduz zaude, ez zaitut ikusi aspaldian, ez dakit norekin hitz egin dut eta zutaz hitz egin dit, zutaz gogoratu nahi ezak zer ikusi dudanean, zer moduz zaude. Lenguan zine kontatu zidan, hizkuntza batean maite dut esateko 10 modu ezberdin zeudela, maitasuna ere eskala handi batean zabaltzen zelako, ez? Eta ez du gogoratzen zein kontatu zidan? Ez nahi du maitasuna eskala handian zabaltzea. Maitasun erromantikoa edo batetik, baino, esketzan bakarrik gradua baizik eta nor, senide bat maite zenun hitz batekin, lagun bat maite zenun beste hitz batekin. Maitasun mota ezberdinak sailkatzen bezala, ez? Eta nik, baina nola aldet olako gauza bat galdu? Alegia, ez da gitza hizkuntza zan, oze, kultura, oze... Ja, entratu berko za, pentsatu berko za. Margo errepaso, azkeneko 3 astetan zema jendekin egon nahi zen ez dirala gutxi, eta aber nor kontatu dian, sorte pixatekin igual entzuten ari da, baina bai, maitasunez erromantiko kantu bat da, kifakinta, zer modu zaude. Zer modu zaude, bai. Eta bain, sartu gaitezen pixka bat mamira. Indezagun orain azterketa bat, kifak inta diskoan eta judu nisbi diskoan topatu ditzazkegun abesti batzukin, zer osagai dituen ekialde hurbilekoak, eta zer osagai dituen mendebaldekoak, mendebaldeko musikaz. Azgaitezen bala walaxi, dala oso balada polita, eta hau hainiz poliki letra ikasten, baina zaila itezait. Egunen batean joko diguzu hemen? Aurrekoan hori proposatu genizun? Bai, hori proposatu zen. Hori da. Proposatu zen nidan abestea, que bueno, en otra vida, hori, baina jo, nik uste atera dezakedala. Nola en otra vida abestea nahi dugu? Bai, arabiarrez abestea nahi zu inigo, no me fastidies. Nik horak egingo izkizut. Uste jazu? Lehenengo entzuna bestia, eta gero erabaki. Zerretingo deu. Hemen, Kuxiar Sarmatek agurtu gaitu, I am from Kurdistan. Epa! Ona! Bazagutuko ditu, Fairuz eta kompainia. Ez dakigu, bueno, hortxe dabil. Bala walaxi entzun dezagon pixka bat. مصاري ولا ممكن في ليرات ولا ممكن في أراضي ولا في مجوهرات تعي نقعد بالفرش حبيني وفكري شوي Zaizu egiten oso gertukoa beste hau. Nik uste entzun dakatela. Benetan? Eske, esategun esaldia, ez dakit nun entzun indet. Bala walaxi hori. Benetan. Hain izan pentsatzen, ez dakit nun, igual pelikula baten egola, o... Ez dakit? Ez dakit zu kurioso begira, ez nun espero lako zerbait. Ja, eske, benetan, esaguna intzit, inoz dakit, kontua da, bala walaxi hau, balada poperillo bat, oso ederra, eta hortan hauek dia, digamos, bai instrumentazioa da, bai generoa bera, hauek dia mendebaldeko osagaiak, ez, berez, baina, fijatuko zinaten bere abesteko modua, ez dela hemengoaren modukoa. Sudurrasko dago, hori hasteko, eta batez ere, ahotsaren melismak. Melismak dia, ahotsak egiten dituen adornoak melodia baten inguruan. Eta normalean nota asko ekartzen ditu. Eta bokalaren gainean, ez? Bai, hombre, konsonantean gainean pixkat komplikau, Baina bokal bakarraren gainean esan edutez? Apoioa melismarena bokal batean ez da egiten? Bai, normalean bai. Adibidez, melismen oso fana Cristina Aguilera. Baina beste estilo baten, noski. Hemen, Cristina Aguilera erabiltzen ditu bere eskalak, eta hau ez da, entzuten duguna ez da Ziad Rahmania besten, dago jotzen, beslari honek ez ditu berdinak egiten ditu bere estiloan, hor dago grazia. Eta pixka bat aztertu nun abesti honen letra, eta hau da maitasunezko abesti bat, baina oso xamurra, ez da ekin nola esan. Da, printzipioz gizon bat emakume bati esaten, etorri dadia berarekin itzalera, lasaiago goten dela bertan, eta ez dituela behar beste guztien iritziak aske izateko, eta horrelako gauzak. Eta esatezu, ostras, Libano 1985. Nahiko nuke gaur egun olako abesti bat. Bueno, badaudela, baina esanet mainstreamean, hainbeste txorakeri daudela tartetik eta ez da, oso abesti polita, oso polita, besterik da.
melisma asko erabiltzen da flamenkoan ere, ez? Bai, hori da. Bai, bueno, musika arabiarra eta flamenkoa oso gertu daude. Urruneko lengusuak dira. Eta oso presente dago Rosaliaren batez ere lehenengo diskoan. Bai. Gero nahiko melisma zalea, baina lehen disko arg bazuen artik gehiago, ez? Nik melisma hitza ezagutu nuen Jaime Altozanok Rosaliaren diskoaren aztertze lan hori egin. Bai, egin zuen lago. Nahi bali mazue jakin melisma hitza gregorianotik dator. Kanto gregorianotik? Bai, gregorianoaren errekurso musikal bada. Bai. Ziona. Kirie abesten danean dari, kirie, horrela daudela 40.000 ordu, pues hori da melisma bat. Bueno. Judu nisbia zeran entzun deguna, hemen mendebaldetik ditugu harmonia eta ritmoaren banaketa. Zer ez nahi du honek? Mendebaldeko jazzean melodia asko laguntzen da bateriarekin. Bateriaren kolpeek melodia ere egiten dute. Eta kasu honetan judu nisbirekin berdina gertatzen da. Ordea, ekialdetik daukagu instrumentazio pixkat berezia, buzukia ez dela nahi eta nahi ez ekialde hurbilekoa, ze buzukia folklorea desberdin askotan dago, adibidez Irlandakoan, baina buzukiaz gain, daukagu flauta ere bai, flauta egurrezkoa esango nuke dela, ez nahi sartzen esatera, baina egurrezko flauta dela esango nuke, ez dakit izena bereziki, baina kontua da zer egiten den instrumentu hauekin, eta nola egiten dian melodiak. Entzun dezagun pixka bat, eta ikusiko ez dute nola melodia printzipala ez den gitarra soilik, baizik eta buzukia eta gitarra. Eta buzukia berez, Greziatik datorren instrumentua da, baina gero ekialde hurbilera asko datu zena, musika sefardian ere presente da ona. Konta Irlandan ere asko erabiltzen da, da instrumentu bat folklorean asko datu asko zabaldu zen. Bai, hori da. Hori pianoa da. Eta buzukia luma batekin jotzen da, o luma modu batekin jotzen da. Luma arraroa da. Ja, gaur egun. Zerbait berezia baduka disko honek, eta da buzukiaren improvisatu iten dara. Buzukiarekin. Entzuleari, esango nioke, seguruenik Euskal Herrian buzukia nere buruan dagoela ikusiko zutela ziurrenik inoiz, Benito Lertxundirekin Angel Unzuk jotzen. Angelek buzuki oso ondo jotzen du. Rosa Leonekin Iñaki Agirrek jotzen zuen buzuki ere, bai? Bestela, ez da asko ikusten gure musikan, esan edot, euskal estenan ez da instrumentua superpresente dagoena, ziurrenik proiektu folkloreren batean ere egongo zen eta oraindik ez dut gogoratzen, baina bi izen hauek behintzat badatozkit buzukiarekin oso, lan egin dutenak, bai. Buzukia laudarekin ere ibilitakoak dira biak, badago antzekotasunen bat, eta bai. Tamentxo flauta. Kontua hori, basean badukagu erritmo bat oso jazistikoa da, oso mendebaldekoa dena, baina kontua da nola egiten den melodia horren gainetik, eta nola harremantzen dian instrumentu ezberdinak behaien artean. Hor da torze, antza omen da, nik abesnekien, hauitean ondorioz edo honi eskerrik hasi dut, musika arabiarrean bai da oso ohikoa improvisazioa. Eta ez bakarkako improvisazioa, baizik eta improvisazio kolektiboa. Eta judu nisbi abestean espezifikoki hori asko entzun daiteke, nola dauden melodiak elkartuta, baina de gero derrepente banandu iten dia berriro, gero bakoitzak badauka bere tartea soloa egiteko, eta hori guztia. Eta aldortatik, diskari izenburua ematen dion abestia denez, badauka bere kutsua, eta badauka bere berezitasun hori. Nabz, ondo esaten dut, Nabz al-Sheklat. Hemen basuak izugarrizko pixua dauka, ze oso funkia da. Naiz eta ez duen ematen, baina oso funkia, entzun dezagun. Hor buzukia berriro. Konturatzen zareten nola... Sopranoa da, saxoa. Bai. Konturatzen zareten nola ez dagon pertsona bat edo ez dagon individuo bat melodia egiten baizik eta elkarren artean sortzen den tekstura bat dela. Bestalde, entzuten dagoen harmonia da do menor harmonikoa, gero esplikatuko dut pianoan, zer esan nahi duen horrek. Kontua da, hau dela eskala bat asko erabiltzen dena musikara beharrean, gero esplikatuko dugu zeba, baina
saltatuko dugu Matefel, ze ez da interesgarria, Matefel agian, pasatuko gara Jalaili Laili Laili. Ze abesti hau da, adion da, zeiru itzaz izan. Etzen uten espero bajutzar hori. Ez. Da, Jalaili Laili Laili 6 minutu, ez da besterik, eta hemen argita garbi, osea, zer da mendebaldekoa, funka. Zalantzerik gabe, baina hau da funk bat arabiarrez. Arabiar estiloakin, ez egizu nahi zu bizitzan, benetan, oso guai dago. Harmonia tonala da, 100%, dago si menorren, da gauza danak, kontua da, Fairuz dela besten dagoena, haidi arabiltzen genero konkretu bat, pixka bat musika erlijiosoa imitatzen duena, dela abeslari printzipalak egiten du esaldi bat, eta esaldi berdinaren inguruan variazioak daude. Osea, ez dago estrofa, estribillo, horrelakorik, tal cual, baina, bueno, nahi baren bezu hemen utziko dugu, eta Jalaili Laili Laili entzuten dugu, zebenetan guai dago. Baina, bueno, bestela, bukatzeko bakarrik esan nahi etena da, Ziad Rahbaniren musika, nahiz eta hau badagon, bere tradizioari maitasun handia dio, eta bere lan gehiengoa tradizioan oinarritzen da. Biziki animatzen zaituztet beste herrialde batzutako musika entzutera, adibidez Libanokoa, ze sorpresa handia izan da bintzat niretzat, eta musika asko entzuten duen pertsona bat naiz. Orduan ba hori, entzun, beste gabe. Beraz, zure piano momentu menor harmonikoaren azalpen gabe geratuko gara. Urrengo astean igual, ze bajen inguruan hitz egingo dizuet eta ez da momentu txarra izango. Ados. Ba, Maialen Tellabide, hemendik Gorkak esan du, aupa Tellabide. Bueno, egunon gaztiak indiokerrek bazun garaia, indiokerrek kaso iteke, baina, bueno, lehen programaren hasieran esan dizuegu, indioker ondo zegoela. Kezkatu gara, gaur indiokerre hasieran ez ikusti horretan, baina, bai ez datu digo, ondo zegoela. Eta Gorkak dio, eire musikariatan non, Gorka, barkatu. Osea, kulturzasteko CEO zaren horretan, eire musikaria danon galdera ezin duzu egin. Beraz, erantzunik ez izu emango, ikertu. Jarri Googleen eta jarri eire Googleen. Esango nuke. Eta bigarren kafearen entzule izan da ere, galdera hori egitea pixkat ofensiboa iruditzen zait. Eire Maia Manterola plazer bat, eta, bueno, egunotan gurekin ikusiko zaitugu, beraz, bihar etzio danakoraren arte, Maialen Tellabide datorren aster arte, Goiuri Zeizarandia, gu hemen geratuko gara, hauek agurtzen ari gara, baina Maia Beitia dator segituan, eta filosofiaren inguruan ariko gara, pentsa, Libanoko musikatik Aristoteleseraino. Buzukia akaso izango da gure garraio bidea gainera. Eta gero Lander Garrok esaten du, bigarren kafean eruditismoa. Ba, gaur bai, Tellabide Maia Beitia jarraian oso eruditoa dago, Bigarrenak ez direlako beti okerragoak,
Bigarren kafea. Entzuleok, filosofiaren inguruan hitz egiten jarraitu behar dugu, badira egun batzuk, badira aste pare bat, eta aste tapiku bintzat azkeneko gurean maila beiti izan genuela, hor utzi genituen zintzilik hainbat eginkizun, hainbat etxeko lan, eta batez ere hainbat hausnarketa, galdera, eta itzuli gara, galdera filosofikoen gidoiontara, eta goiurera bio geratu gara, ufa, hemen mamia da gorendik. Indeu pixkat aurreko atala irauli ez, aurreko antzan ia paindegian maiari galderak egiten zizkioten, eta oraingoan maiak galderak ekarri ditu, erantzunak beharrean. Eta gui ia paindegian hobeto gondeke. Bai, esko zueto. Maia Beitia, egunon? Egunon. Ondo? Oso ondo. Kolorez jantzitata. Ba, eta beste baixako bat zeuekin. Hau bai luju. Zango nuke. Tira, ez dakize galderatan geratu ginen, aritu ginen, nolabait pixkat kokatzen metafisika, antropologia, ez dakit noraino iritsi ginen, hor galderak airean, tontakeria asko esan genituen. Ba, ongi etorriko zaiu zanez, esan plana behaztune gixati entzulintzako. Gaur ja, egurra. Ikasli beti galtzeste, baina gaur light ez da, filosofia noiz de light. Kariños, kotxauak. Engenun esplika, Aristotelesek bitxan zailkatu banela filosofia. Azkanin filosofia da, esan genuen pentsamenduaren pentsamendua. Gaina, ongo asti, liburuan nabil irakurten, Martha Nussbaum dala, bisik dan, filosofo bat ja ez dala gitxi, bisik egoti. Baina aparte, emakume bata. Eta da, oso emakume brillantia idan beste idatzi da dena, eta da neu jason itxean urten idatzitxako liburu bat. Hori de filosofiako bentaji, ize berroi urte dakar liburuk, eta ez da zarrageatu. Gero berak egixera zarreran, bai aktualizaten da bela, eta beran pentsamendu eroselanik aldatu dan ikusi, baina da Greziko ongiaren idein ingurun, neurio kosta etxen gazta, ordu ordizun bostorri irakurtetxuaz, eta parrafo bardine lau bidar, ez dotelako lortzen ulertzi zelan pentsaten da den. Gaur ikasleak ipinitzeta adibide moru neura jakitzeko, kosta etxen dela, baina horrek kostatik badakarrela sari bat. Lortzen dotenin, Martha Nussbaumek zer naira ben adierazi ulertzi, eske ja, ezin jot ez ikusi, mundu, ero filosofisi ulertzeko modu, aldatu txengazta, neu aldatzenaz, eta ja ez da atzea bueltaik. Orduan oso sakoneko aldaketatiz, eta hoxe filosofia hori irala. Eta dakar definizioi bat, bilo bat guzta aztana da, eta berak esan dau filosofia dela arrazoimenaren artea. Ze polita. Bai. Hola esan da bai. Ze liburu da, ari naiz hemen bilatzaian jarri dut Martha Nussbaum, eta dauzka liburu pila bat. Bai, gainit politikin ingurun eta bai idatzirago asko, eta da La fragilidad del bien. La fragilidad del bien. Giaren auskortasuna. Bai, auskortasuna, zaurkortasuna. Zaurgarritasuna edo. Horrei buruz berba etxen daube, bai, eta gaur egun teoria feminista askotan lantzen dan kontzepto bat, eta interesanti iristen gazta, berak lehengo Greziarretan be hori zelanik ikusi ban. Baina, hori beste, ondiokan, hori lotzeko ondiokan asko falta dazta. Gauzir eze, hori, Aristotelesek egin manera... Goza esan behizute. Uste, filosofia zaleak, etzeatela oso liburuak ordaindu zaleak, uste dut. Nola? Zemen jarri du Googleen, Martha Nussbaum, ezer gehiago ez, eta agertu zaitea, La fragilidad del bien PDF gratis. Egizera liburu filosofiko argitaratzen da benak ez da bela, espero hortik aberazti bez. Horreko ikusi non sare sozialetan, isa sarean jartzen zula pertsona batek filosofiako liburu batzan, eta
Amazonen webgunen aukera ematen dizu nahi dezuna, ez? Azal gogordun horietako bat, edo PDF bertsioa erosteko. Eta zan, azal gogorrarekin 17 euro, eta PDF bertsioa 853 Euro? Euro. Eta horri argazki aterazion norbaitek eta Twitterra jarri zuen, eta esan zuen, begira garesti daudela e-bookak, Claro, es que mundu guztia Googleetik gratis deskargatzen bali madu, bat salduko eta dena rekuperatu behar. Ni gauzatxu bat, tamen esan birdot liburu erosi inebala, eta nabil apropos boligrafuaz apuntaten zer ulertu doten, hain ditxu ulertzen doten izo zen eure guraz oso arro sentiutenaz. Orokorrean gomendatzen diogu gure entzulei liburutegitik hartzeko liburutegiak gauza zoragarria direlako, baina kasu honetan apunteak hartzeko eta ez liburutegikoa ez erabili mesai. Egin zeipatu dugu, gauza zoragarria dara, norbaitek liburu bat utzi eta haren apunteak topatzen dituzunean. Baldin eta ados basaz, berak azpimarratutakoaz. Baina ez pasaude ere, badaukazu pixkat pertsona horren ikuspegia, antzemateko aukera. Bida, ez, niretzat hau garantzitsua da, edo ideia. Ja, ez da baidatzen aztezaz. Ja, WhatsApp aizu, hemen ze horri hontan hau markatu zenu, baina, nola, hemen muinea beste hontan dago, da pixkat hor, hauko ematen du, nik ez dut inoiz hori egin, baina, normalean gustatu zait, badago hor, azpimarratu du. Nik urte askun ez dut isebe azpimarratu, eta hause, liburu gexena, liburutegi txikartzen ebalako, ero lagate ez denelako, ero neuk lagateko orduan. Baina jara momenta esan dut, neurire, markatea nu eta gainetik horrek emot ez daulako placer bat ezati. Baina bai, hain interesantitiz, aribidez pasaztan Kaliban eta Sorgina Federitxine, dana markata dakat eta orduan akordateko orduan askoz berrezago etxen gazta. Zatot, klaro, bai, zebestelan da irakurri espaneban murun. Egia da. Eta... Ni pasai zaidan, kanpotiar izan dan, irati trantxek utzi zidan la conquista del cuerpo equivocado. Ez da egite euskeraz, gorputze erratuaren konkistan edo... Ez da egit, horrelako zerbait dituliko litzateke, batez eri paraletik entzuten gaituztenek. Okarreko gorputzaren konkista. Konkista edo, alago zerbait. Eta berak hor markasko zituen, eta nire interesgarra egin orokorrean, ados, nik uste liburuak ja tesi batzuk markatzen ditula, eta ez da egit, liburu hori irakurtzen ari bazara, bazaude pixet kontatzen duen hori barneratzeko presiamar, eta horren, bai, ideia batzuk azpimarratuta ikuste horrek, inkluso laguntzen du, irakurketa pixka bat. Hombre, klaro, ja txuleti mote batzu, baina hoxera esateotena txuletiaz ados bazaz, zeuel esatez, hori ez da importanti, bestire importanti, ez? Hor ja... Bai, hori gerta daiteke, baina, niri lagundu bintzidan. Ardatza galdu dugu ala ere. Bai, galdu dugu. Bai, ez que, klaro, danai buruz azten gabetetan filosofia. Zera, nahi ez filosofia tarte batekin hemen irratian, eta ardatza ez galdu. Zera, eskalada soka batean bagindoaz bezala. Hau bai, oksimorona kontzeptua. Bueno, bai, eldu diezaiogun ardatzari. Bai, orduan dana hori zelan zailkatzen da. Zelan, zesparo zailkatzen oso gatxe da gaxak jorratzi. Aristotelesek bitxan zailkatu ganela esate genuen, ez? Teoriko eta praktiku. Gaur egunin hori zailkapena zalantzan ipintzen dabe bai. Zalantzan ipintzeko lehenengo ulertun berde. Eta, esaten genuen, teorikun da zela, metafizika, dala errealidade honetatik arutzaua, da zenei buruz, izateari buruz, ontologiai buruz galdetzen da bena, gero da antropologia gizakiari buruzko ikerketa bat dala, epistemologia, errealitatea edo ezagutzaren inguruko galderak, eta gero da hizkuntzaren filosofia, eta akordaten mazaze, amen, aurreko astin, galdera bat botan eman. Eta esan zenuen preparengo zenuen. Ez da inik etxeko lanak eizu ezen. Ikustaun, ukiditut bi tentazio, galderaren inguruan, ze eran egun edo emaiak gogoraz izidan bestela, parratu esaten da. Zuk eskatu zenuen gainera. Gogorazpena. Gogorarazi, bestela etxeko lanak egin etortzen zarete besteak, eta ni ez... Maiak egin du. Eta nik eukiditut zalantza bi, alegia. Bi bide. Aristotelesek markatu ez dela. Bide. Bat, zer egingo dut? Galderan inguran osnartu eta uste dudana esan, edo bilatu informazioa nolabaite erantzun egiazko bat emateko. Eta horren egin dut lehenengo goza, pentsatu. Hena izasi begiratzen zer zeintzan erantzun zuzena. Akaso hori espero zenuten, hemen ez zenuten espero. Nik ez neban isebe espero. Ez zenun espero ez da pentsatzea? Esan egia. Ez zenun espero pentsatzea. Gogoraraziko diogu entzulei galdera zeintzen. Bai, mesedez.
Nik ez dakit. Uste dut dela, ia hizkuntza ezberdinak, jakiteako hizkuntza ezberdinetan aritzeak eragini daukan gure pentsamenduan, eta ea berdin pentsatzen dugun hizkuntza guztietan. Hizkuntza desberdina hori da. Hizkuntza desberdinetan, hori da. Igual zehatzagoa zen galdera, baina ideia nagusia hori da, ez? Hizkuntzaren eta pentsamenduaren arteko erlazioa galdetzen zuen, ez? Hori da, bai. Hizkuntza diferentik, berbaitik, pentsamendun, barakar eraginik. Hizkuntza diferentitan diferente pentsatzen dugu. Ondarrutarra eta euskera batun desberdin pentsatzen dugu. Seguro. Nik esan dut, pentsatu garrezen ere kontrasan dauzkat, eta nik uste, nik ditu dela, eta zientziak ere badituela. Alegia, ez da ez dut lan hau egin orain, baino iraganean interesatu zait neurozientziak edo neurologiak edo zer esaten duen honen inguruan. Eta esango nuke, nik topatu izan ditu dela, iraganean berriro diot, eta horregatik erratuta egon naiteke, baina ikerketak diotenak hizkuntza bakarrean pentsatzen dugula, eta hori defendatzen duten neurologoa badaude, eta aldiz pentsamendu hizkuntza anitza edo posible dela erakusten duten beste ikerketa batzuk edo tesi hori defendatzen dutenak. Bueno, nik nire iritzi propio daukan. Nire pentsamenduak eraman nau hizkuntza desberdinak hitz egiteak erabatera egiten du gure pentsamenduan, nire sentsazioa hori da. Hizkuntza hoien logika jatorri eta garaien arabera eragina handiagoa dela. Alegia hizkuntza familia berean kokatzen direnek segurenik eragin hori badutela, baina logika antzekoagotan daudela, eta badaudela beste hizkuntza batzuk eramaten gaituztenak beste mundu ikuskera batzutara, eta horrek kulturalki eragina dagoan justut pentsamenduan ere bai. Eta hemen, hizkuntza diferentitan diferente pentsatzen dugu galderari, datorkit adibide bat. Eta hau, irratian uste dut askotan kontatu dela, baina beste behin ere kontatuko dut. Dokumental grabatzen, 2019an, desertu zentralean Australian. Han Manparuen edo Alice Springs deitu zioten hortan. Bertako aborigenek, euren hizkuntzan ez dute eskerrik asko esateko hitzik. Ez dutelako, euren mundu ikuskeran, kontzeptu horren berri izan, kolono britaniarrak, gizarte europar, indo-europearrak, bertara konkistatzera joan zen arte, ezta? Gaur egun eurek ulertzen dute eskerrik asko zergatik esaten dugun, eta esaten dizute. Baina euren gizartean, kontzeptu hori etzegoen, eta urtetan ez zuten ulertu. Zergatik eskerrik asko esaten zen protosozialismo tribal hartan, harreman pertsonaletan elkar laguntza zelako zerbait naturala eta eskertu beharetzen, ez? Eta gero guk hor. Ez dakit eskerrik asko hitza ere historiaren zen momentutan sortzen dan. Bai, eta gaina euskaldunak hoize beti asko, inoiz bez bat edo gitxi. Ja, bueno, markatu gata, euskaldun batzuk eskerrik esateko joera horretan. Bueno. Eta hori esango nuke, Maia, Bizkaialdean gehiago gertatzen dela, Bai, baina nire herritxik aparte zoizonez. Bai. Eta gaina da, iristen gazta dela kapitalismoaz lotutako pentsakera badana, aurrezti, gauza batzuk gaztatzen duguena, beste batzuk aurreztu, eta hemen kasun dela esfortzo gitxiene, eta berbai gitxienaz, baina barrin esateko ez, mesedez. Eskerrik asko da kontzeptu. Jakin dezazuela, irakurtzen ari nintzela orain, zuek izketan ari zineten bitartean. Guri entzunez, irakurtzen ari zen. Entzun eta biak egin ditzen. Goi hori mirestu txensatxut. Eta Journal of Experimental Psychology aldizkarian argitaratutako ikerketa batek dio, gure ama hizkuntza ez den beste hizkuntzetan hizketan eta pentsatzen hasten garenean, moralki korruptoa garela. Egin dute ikerketa bat, etikoki... Hizkuntzik eta etikak badakarre ordun lotura bat. Hori oso interesgarri ziristen gazta. Bai, jartzen duzu zure ama hizkuntzan, hartu zituztela, hainbet esperimentu indituzte, eta tartean hartu dute jendea, eta jarri diete idatziz, hainbat ekintza etikoki pixkatola zalantzatxuak direnak, ez? Eta gero hizkuntza ezberdinetan probatu dutela, eta beste hizkuntzetan pentsatzerakoan, ekintza hori, baina beste hizkuntza batean, jendeari ez zitzaion hain gaizki iruditzen. Ekintza itxusi hori. Orduan galderi, ondarroterrak euskara batuan zuzenagoak gara ala maltzurragoak. Zure kasua maltzurragoa? Batua maltzurragoa. Bai. Egazat esango dizut. Maia,
esaiguzu, ni oso pertsona zintzoa naiz eta zuekin ongi egingo dut, ondarru eraz. Ni oso pertsona zintzunaz, da zeuekin ondo ingot. Oain esantzazu batuaz. Ni oso pertsona zintzua naiz, da zuekin ongi egingo dut. Garbi dago, bigarrena pertsona maltzurragoa da. Oso maltzurra. Ez da irazipitzik hemen. Oso maltzurra. Sentiuten naso momentun goenkaleko gaiztu izango banitxan. Bai. Purtzilalakoa, nik erakutsiko diot. Begira, hori dio hemen, behintzat, bilaketa azkar batean aurkitu zudan lehenengo emaitzak. Baina gero badabe bai, ez da relazioi bat, guk hizkuntza asko ingeinke berba, baina gero umiai, ero txakurra, ero gozo berba etxeko orduan, geure ama hizkuntzire urtete eskune, ez da bardine, ni gerdera espeni emoten dut umiai berbetan. Bueno, pentsa, hemen ikerketak badira Alzheimerrarekin esaterako, atzerrian eta beste hizkuntza batean, bizitza osoan bizi izan den jendeak, pixkat burua galtzen duan egin, da Alzheimerrik gabe ere ez, pixkat dementziaren joeretan eta jendelduak jotzen duela ama hizkuntzara. Bai. Eta hori gertatu izan da, euskararekin asko, oso hizkuntza txikiekin asko zagerikoagoa delako, atzerrian bazaude ziurrenik zure inguruan ez dagoelako inor zure ama hizkuntza hori hitz egingo duenik, eta batean hasi jendea euskarazko hitzak ateratzen, eta inguruan pentsatu da, hau, nondik ez? Igual etzekitelako pertsona horren jatorria edo pertsona horren ama hizkuntza euskara izan zenik. Nik hemen ez dakat ez dut irakurri ikerketaik, esango neuke ama hizkuntzi emozioekin lotuagoa dela, beste hizkuntzak ikasten dauzenak razionalidadiaz morun, ez, inglesez razionateko argumentateko gai izan, gainke baldin eta maili badakau. Eta gero, interesanti iristen gaztena da hor lotura bat egolaikela bai, etika eta emozioekin, igual urtik isalaike, baina hau hipotesi bada, iritzi bada, ez da ezagutza. Nik ezautzen dutena da, Platonen eta Aristotelesen jarreri honen galderin ingurun. Eta orain euskara batura pasako naiz. Itxen, entzuleok, zuekin Maia Beitia bihurtuko da, Maia Beitia. Keep calm and bigarren kafea. Maia Beitia, egunon. Ondo zaude? Bai, berriro ere, ez da gizarratik? Guretzat bi pertsona ezberdin zara. Ja. Izena ez dugu pentsatu oraindik, eh? Ja, hori egia da. Nik proposatun Maia, baina ez da gustatzen. Gertuko egia. Ta gertuko egia arrotza iten zait. Bai, Bai. Bale, orduan behar dizu zerbait Begoña edo pixkatu urrutiago dagoena. Bego? Nere amaren izena, Bai, zure ama Bego da? Ez. Osea, bai, bada baina ez du nahi ez. Ez, bale, horra izan da ez. Goiuri ezin degi zeitzakegu. A ber, igual nere izenarena beste podcast batera. Ados. Beste saio batera. Zentra gaitu zen ardatzari heldu dizaio. Igual horri aldiogu heldu identitatea lantzen dugunean. Ze kartesiarrak zareten, ez da? Bagizu, nire lagun batek gorrotozun bere lankide bat, zezan pixkatola notas. Eta orduan, norbaiti esatezien, ai, txiko, que kartesiano te pones. Eta ez da, tonto aldo, ze hostia. Zenik ere ez dakit. Bai, ez dakit, uste kartesiarrekin esan izula oso zurruna, oso kuadrikulatua da, baina zeuranik kartesiarren tesi doktora bat egin duen norbaitek esango luke ze txorra dari da esaten, ez? Baina tipuak horrela botatzen zuen eta mentzun joera olako hitze potolog eta kontzeptuak ateratzeko pixkat guaiotismotik eta ai, txiko, esker ez muy kartesiano. Mega, horrekoan izen zerrenda bat ekarriko dut? Kartesi. Baina nahiko nuke kartesi. Nahiko nuke igual aprobetxatu identitatearen gaiaz zerbait esateko. Izena eta identitatearen arteko erlazioa eta horren inguruan egon naiz baita ere pentsatzen da gainera gaztei hori asko interesatzen zaie. Nor naiz ni galdera inoiz baino guk bizitza osoan duguna, ez? Baina gaztetan nera bezaroan oraindikan indartsuago bezala dago, beraien lekua, beraien buruaren bila dabiltzalako. Nik ez dakin klasean esandakoa baliagarria zaien edo gehiago nahazten ditudan, baina bueno. Ziurrenik gehiago nahazten dituzu, baina. Pues ya está. Horre bizirautea gauza hona da. Hori da. Hori da ikaspena. Ikasi ezatela. Irakasleak nahazten zaituen bitartean, bizirautea hori bada.
Bizitzarako prestatzea. Ez da meritu txigia. Ez. Bueno, da zein azura osnorketa nortasunarekin? Hori beste baterako. Beste baterako esan dugu. Bueno, eta gaurko zer geratzen zaigu orduan? Aristoteles eta Platon. Aristoteles eta Platon. Edo zer gauza zuek Platon eta Aristotelesen ganik iesiteko. Ikusi zaituztet, Nik ja barneratu den nire argudioketa batean Aristoteles esan dizutor bi bidezu dela. Horraino dakit. Filosofiako historia guztian pasada Platonek gauza bat esan zula, gauza askoren inguruan iritzi bat eman zuen, eta Aristoteles justu kontrakoa. Orduan guk 2003 urte hauetan ez dakigu nork izan duen arrazoia gauza askotan, da ibili gara A eta B hoien artean. Platonek esaten zuen hizkuntzak bai duela eragina errealitatea ulertzeko moduan. Osea, hizkuntza desberdinetan errealitatea desberdin autoemango genuke. Azkenean hizkuntza badelako mundua sailkatzeko modu bat, ez? Hitz batek zer englobatzen duen edo nola definitzen duen. Hortik izena duena bada eta horrelako afirmazioak eta gainera definizioa hitzak ere esan nahi du esia. Osea, azkenean mugatu egiten dugu, esaten dugu zer den eta zer ez den, zer uzten duen kanpoan. Eta Aristotelesek justu kontrako. Aristotelesek esaten zuen guk gure hizkuntza naturalaren aparte, horretaz gain badugula mentales izenekoak, gero hau Noam Chomskik ere defendatu zuen, eta Noam Chomskiren ikasle Pinkerrek ere mentales izena jartzen dio, eta orduan esaten du ez, berdin jo guzti hizkuntza hitz egiten dugun, gero gure pentsamenduak badu hizkuntza unibertsal bat. Eta gu pentsatzen dugu hortan, eta itzultzen dugu gure ama hizkuntzara edo hitz egiten ari garen hizkuntzara, eta horri biligara nahastuta ez genekila nor zuen arrazoia. Eta gaur egun zientziak, hori Platoni ematen dio arrazoia. Entzen biltzan oso gaizki. Baina lehenago zientziak nolabait Aristoteles eman eizion, ez? Ez, zientzia bilida oso nahaztuta. Beraz, bieratik bazegoen. Eta gero dago baita ere, hemen, eta ni gainera gator beti tendentzi bat, ze interes politiko dagoen, ez zer da defendatu nahi duguna. Hizkuntza guztiak berdina direla, hori esaten dute batez ere hizkuntza handiak hitz egiten dutenak, ez? Txikiak ikasi barrik ez dagoela logika kapitalistetatik gertuago legoken zerbait da, ez? Bai. Beraz, pentsa, legoen hain erratuta. Hori da. Eta gainera bira, anekdota bat... Gehiari espikatu, horrezko matrikularen bilazoaz... A ber, baina enazela pelotien jarrean ez dutzatela ipiniko bikain, Vale. Hemen kurra enbirde, biarrasko enbirde... Niño, luk berria oso ondo geratzen zaizu. Bai, enbizkatz. Pelota. Ze lotxagabe, salamero. Lotxagabe. Anekdotatxu bat, aurtengo Andramaxetan etorri zin, erropak eta jolasak eta saltzen da benak, eta erropa postu bat nahiko handixe, eta nik usteot guatemaltekuk zinela, andragizonak saltze benak. Oso indigena itxuriuken eta erropa pebai bertakuk. Eta erropa ibeiren eguala, gizuna eguan, euran hizkuntzan, telefonutek berbetan, euran hizkuntzan, eneban isebe ulertzen da, derrepentien esate ban, problema, problema, eta horren aira esan euran hizkuntzan, problema kontzeptu ez da leziztiuten. Gaur egunin barneratu teukiko dabe erderako eraginaz, hori kontzeptu, baina eurak problema bai bizizin. Ze ona. Ez que hizkuntza indigenetan eta zenba gauza dauden, beste kultura atorrizkotan. Gero guk dena indugu homogenizatu eta... Bueno, guk homogenizatu gaituzte, ere. Bai, zelako aberaztasun eta hor, zelako pena handixe eta mendik... Alegin txubatanok inglesa ikasten du, baina zehatxek zelago politxi izango litzake ez, bakotxak hizkuntza gutxitu bat ikasteko aleginengo bageunke. Ni dakat, eta hemendik ez da entzungo naben, dakat Kanarietan bisitan lagun polako bat, poloniarra, gallego berbatzen dau, katalan berbatzen dau, euskera oso berbatzen dau, eta gero gaeliko ikasten hasi izan, baina batez be gaskoiaz da biltopea. Ara? Eta berak defendiuten dau, gaskoiera be Euskal Herriko hizkuntza bat dela, baina Euskal Herriko hizkuntza txikitu bat. Eta baztertutako eta ez duena, ez dakiaguna bez existiu izan danik. Eta egizera gero berak kontaten, eta, iparraldin zer esanik ez, baina Gipuzkoako kostako herri askotan bebai izenak gaskoiera titatoz. Orduan, Marek, musu handi bat, eta eskerrik asko. Haupa, Marek, gorazu. Pekatuen penitentzia idazle anonimoen
Beraz, Marekek hizkuntza gutxituak ikasi ditu, eta hori da, maila egiten ari zen, aldarrikapena, ez? Igual denok ikasi barko genukela hizkuntza gutxitu bat, hizkuntza txiki bat, horrek, gure bai mundu ikuskeran eta baita gure pentsakeran edo eragiten duelako. Eta gure kasuan, euskera naturalki ikasi dugunon kasuan, esfortzua beste hizkuntza batekiko egin behar da. Ez du bari, nik euskera hitz egiten dut, bai, oso ondo, zubari mazara, gure lagun asko bezala, kanpotik etorri eta euskera ikasi eta barneratu eta euskaldundu dena, txapo, zugia baduzu, hau gaindituta. Baina, hemen goden irurok, igual maiak hizkuntza gutxituren bat ikasiko zuen. Ni neure momentu nalegin junitxan mapudungun ikasten. Maputxin hizkuntzi, bai. Eta oso interesanti, batezbe gatxedalako euran mundu ikuskeri, claro. Guk badakau betiko tendentzi bat, itzulpen zuzena etxeko, berbatik berba, baina ez da beti holan funtzionaten, orduan, ambixi baik, ezautu baik, eta zelanik kulturit ezautu, oso gatxeda kontzeptu natzin zer dan ulertzi, baina urrengo baten kontakotzuet. Ados. Hango... Tira, entzulea pentsatuko du aizue, azkenean Aristoteles eta Platon, Aristoteles eta Platon heldu ditugu azkenean, iritsi gara hizkuntza pentsamenduarekin, Chomsky eta ikasleak eta noraino eraman gaituzten ikustera, eta konklusio izan da, hau da pixkat goioria, guk gure bizitzan gero nahi dugunan irudikatu zerbait badakigula, zientziak esan du Platonek arrazoia zuela. Hori da. Ya está, hor daukagu. Aristoteles papanatas bazen. Du platonikoak. Gero, aukeratu behar dugu, noiz sartu konbertsazioetan hau ondo, ikasteiteo gauzak, eta gero jutega taberna eta jartzen jazu, zurito bat, bat alkoholi gabea, eta kafesne bat, eta izu, badakizu zientziak. Kafeinarekin edo gabetazuk. A ber, barkatu baino, dikotomia hori oso aristotelikoa da. Eta zientziak erakutsi du arrazoia Platonek zuela. Amen. Ataztazu nahizuna. Baina behitea, plan zerbait, gustora asko ibili gara. Zerbait ikasi dugu, kontzeptutxo batzuk argi geratu zaizkigu, ez da? Ez da gitxi. Eta, izue, entzule ere gustora ibili da hor, gure barra baskeekin festan. Eta bide batez entzulere agurtu egingo dugu, goiuri, txintxibili eta gutxi gaztatu. Beti bezala. Eta zuek ere entzule gozatu orain, informazioaren txanda hemen naiz irratian. Izter arte. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.